Egun on Donostiatik Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Donostiako bandera jokoan jaun andreok, ea zen moduz doazen gauzak gaurko lehen jardunaldian. Gogoratu, bi igandetan jokatzen dela bandera, bai emakumeetan da baita gizonezkoetan, eta aurten lehenengo aldiz, alde horretatik historikoa da, 8 traineru emakumeen banderaren bila eta beste 8 gizonezkoen norgehiagokan. Beti bezala lehenengo kezka estropada eremua nola dago, nolako baldintzak ekarri dizkigun natura gaurko honetan, horixe da gure adituari luzatuko diogun galdera. Egun on, Ibon Gastañazpi. Baita zuri ere, Mikel. Egun ederra. Egun zoragarria. Eta ze itxura hartzen diogu estropada eremuari? Bueno, ondoko itsasoa dola. Hoxe albistea hoxe esango nuke, ura bera doala, ordu batean izango dala itsas behera, koefizienteare kontuan hartzekoa, korronte pixka bada beraz, eta iragarria, ipar puntua eta atzo 12tan, hemen iparra desente mugitu zen, eta beraz orain ikusten duguna eta gero ikusten duguna, ez da berdin izango haizeari dagokionez, baina ondoko itsaso pixka badagoela eta beraz poparea izango dela, gero hemen itsas bera izango da, eta barruan da jotzeko moduko olatua izango da, Mikel. Hor kanpoaldeko irudiak eskaintzen ari da gure realizadorea, Fernando Lopetegi, eta, kanpokalde horretan, beti da Donostian, ibilbide luzea egin baita, itsas mila bat eta erdi gizonezkoentzat, erdia emakumeentzat hor kanpora, balizen bila, ziaboga bakarra ikusiko dugu, eta horretarako eragin handia baita ere kale zozketak, eta kale zozketa goizeko 9:30 egin da, Donostiako udaletxeko areto berezian, eta hango kontuak ere berehala jakingo ditugu, bertan izan da Sara Gandara lankidea. Egun on Sara, nolako albisteak hor, zozketari buruz? Kaixo Mikel, Ibon eta ikusentzuleak, 9:30 egin da zuk aipatu bezala zozketa hori, eta aurreko osteguneko zozketak zer ekarri zuen, favorito nagusiek, txanda desberdinetan arraunean egin behar zutela, eta gaurko, zozketari dagokionez, lehendabiziko kale horretan Kabo arituko da, Hibaika bigarrenetik, hirugarrenetik Zarautz Getaria eta laugarrenetik Arraun Lagunak, eta bigarren txandan, nesken bigarren txandan, lehen kaletik Deustu, Hernani bigarrenetik, San Juan hirugarrenetik eta Orio laugarrenetik. Gero, mutilen, kale zozketa egin da, jakina, lehendabiziko txandan, Kaiku arituko da lehendabiziko kale horretatik, portutik gertuen dagoen kale horretatik, Orio bigarrenetik arituko da, Hondarribia hirugarrenetik eta San Juan laugarrenetik. Bigarren txandan, Tiran lehendabiziko kaletik, Donostiarra bigarrenetik, Zierbena hirugarrenetik eta Urdaibai laugarrenetik. Batzuk pozik, Mikel, beste batzuk ez horren pozik. Orio. Halaxe izaten da, eta kale zozketak emandako hau, eta gaur beste ekitaldi, instituzional bat ere bai, Urkullu jaunaren, lehendakari jaunaren, bisita ere bai, eta Sara Gandarak egin ditu bi hitz, berarekin. Sara, gaur, bi ekitaldi, batetik zozketa eta bestetik Iñigo Urkullu jaunaren, bisita ere bai, ezta? Aurre kanpainan gaude, Mikel, eta hementxe izan da, eta oraintxe bertan eskaintzen ari da prentsaurre bat Iñigo Urkullu lehendakaria, eta hasi aurretik berarekin hitz egiteko abagunea ere izan dugu, eta gauza batzuk aipatzearren emakumezkoen estropada aipatu du, aurrera pausu ikaragarria egin omen da berdintasunaren bidean. Bai, oso berezia, urtez urte, garatzen ari gara eta zentzu horretan ere arraun taldeek ere sortzen ari dira, eta gaurkoan, bi txanda izateak, badu berdintasunaren kutsu hori, xarma hori, nahiz eta, bere ibilbidea, laburragoa den, baina bi txanda izatea eta 8 arraun talde izatea lehian oso garrantzitsua da. Ez, horretan ez dute egiten nik, inoiz, zein izango litzateke nire lehentasuna, niretzat gorde egiten dute, ez, ez. Hor da Iñigo Urkullu jaunaren, mezua, berdintasuna, eta halaxe da egun historikoa baita gaurko honetan, 8 emakume banderaren bila, 9. edizioa da emakumeentzat, eta 120garrena gizonezkoen lehiari dagokionez, polemika eta guztiz, badakizue, estadistika direla eta ez direla, gero palmaresa errepaseratzerakoan, ekarriko dugu berriro mahai gainera kontu hau, baina gizonezkoentzat ofizialki 120. edizioa. Eta bagoaz Bizkor portu aldera, hantxe dugu eta Xabier Andueza lankidea, egun on, ze moduz ditugu protagonistak hor, estropadaren atarian? Egun on Mikel, Ibon eta Euskal Telebistako ikus-entzule guztiei, ba, ikusten duzuen bezala rampa inguru hau une honetan nahiko lasai dugu, baina goiz guztian zehar sekulako giroa izan dugu, badakizu aurten 8 nesken 8 trainero izango ditugula, asko eta asko lehen aldiz izango dira hemen Kontxako lehia honetan, eta irrifar handiak ikusi ditugu, ilusio handia denen artean, gero gainera Ibaikak bere trikitixa ekarri du, San Juanek ere bai, lehia txiki bat izan dute hemen, dagoeneko badian izango dituzute nesken 8 traineruak, berotze ariketak egiten, eta gizonezkoei dagokionez, ba, oriotarrak, Aizporonen mutilak oraintxe joan dira uretara, beste guztiak hemen ditugu, esan bezala hemen orain nahiko lasai, baina giroa izan dugu eta izango dugu nola ez rampa honetan. Ederki ba, minutu gutxi, estropada 11etan hasiko da, eta lankideok prest baldin baditugu, goazen jadanik, klub bakoitzeko ordezkari batek esandakoarekin, emakumeen lehiakoak jakina, lehenengoz horiek merezi dute gure arreta osoa, eta hasteko hemen dituzue lehen txandako protagonista. Ba, bueno, nire ustez lasaiago juteko, ba, ondo etorriko zaigu, ez da beti batzutan pikia ondo etortzen da, baina gu nire ustez lasaiago egongo gea, gainera lehenengo tandan eta erreferentzi gabe goaz, baina bueno, horrei probetxu bat ateratzen saiatuko gea eta a ber ze ateratzen dan, lasai jun ezkeo, nire ustez ondo aterako. Muchas ganas, sobre todo para disfrutar lo que es la regata y darlo todo, ya que tenemos la posibilidad de estos dos domingos de poder aprovecharlos, vamos a aprovechar al máximo. Disfrutar y además de disfrutar, ¿qué objetivo? El objetivo sería quedar terceras, ya que estamos ahí luchando con las de Orio, pues ir a por ellas. Bai, aurrenengo urtia eta azkenian gogoakin da. Estropa on bat egiteko gogoakin ja. Festa handi hontan, parte hartzeko, ez? Baita ere, azkenean beti ikustea etorri eta beste sentsazio bat, barrutikan parte hartzea eta. Eta helburuak, jarri duzute helbururik? Bueno, estropa ona egin da, azkenean ibili gea hor burrukan talde batzukin da, eta a ber, aurretikan egin da gustua bukatzeko bezala. Esanik ez, eta? Bai, askoz politagoa, bai. Eta ze asmokin, ze ilusioekin etorri zarete? Ohorezko txandan sartzea da gure nahi duguna, zaila dago, baina saiatuko gara sartzen. Nolako estropada, nolako giroa espero duzu? Ez dakit, nire lehenengo Kontxa da eta orduan ez dakit. Baina giro polita dago, bai. Pentsatzen du festa honetan parte hartzea handia izango dela, eh? Bai. Ba, disfrutatu eta eskerrik asko. Lehen txandako protagonistak izan dituzue eta bizkor-bizkor orain, lehia laster hasiko da eta bigarren txandakoak Hibaika da favoritoa, lehen txandari begira bigarrengoan San Juandarrak, azken bi urtetako garaileak, baina uretan frogatu behar da gero nagusitasun hori. Bueno, ba, tanda desberdintan izan da, gu behintzat beraien denbora bakizkigu, eta kaleakin gustua momentuz. Ez bau asko aldatzen behintzat, ondo. Mugimendu pixkat ere badago, ondoko itsaso pixkat, ez dakit hori San Juanen, aldeko edo kontrako zerbait izan daitekeen. Bai, bueno, ikusi dugu pixka bat kanpoan badaola, baino nik uste aldeko egongo gala. Aber hartze ditugun olatuak eta aldan omen aitea. Bai, nik uste azkenengo astetan hori, gorakada egin deula, eta adibidez, sailkapenen ikusi izan, ba, hori azkenen 12 segundu bat ez zizkiguen. Eta, bueno, ba, gogoakin gaude, eta, pues, a ber, ze moz ateratzen zaigun. Bai, nik ez uste dut ez dela egongo aldeikan tandan arten. Gero igual eguerdi parteago gehiago, baino hori, gu San Juanekin, joan behar dugu. Bai, bueno, pues hoi, oain disfrutatzea, alde hoben aitea, eta hoi. Lehenbiziko txandan joango zarete, Bai. Orio eta San Juanekin, ez dakit gisa horretako ari horrekin aritzeak lagundu dezakeen edo kalte egin dezakeen. Bai, bueno, hoi, suposatzen du San Juan eta hori aurreratu ingo ia, eta gero, pues hoi, Deustokin onduan a ber, eta hoi. Ondoko itsaso pixka bada, ez dakit horrek Hernaniri, lagundu diezaiokeen edo ez. Hombre, gu herriokoak gea berez, baino egon gara entrenatzen itsasoan eta nahiko ondo, a ber. Ondo, ba, ilusioagaz eta bueno, saiatu behar gara ahalik eta hoberen egiten. Beste egunean, sailkatu ginen, azkenak eta ba, gaur, saiatu behar gara, ba, postu hori edo saihesten eta ia ber, lortzen dugun, Hernaniren aurretik, sartzea. Hori da, borroka horretan Hernani 7. geratu zen, zuek 8., txanda berean joango zarete. Bai. Ez dakit, horrek, elkarrekin joate horrek, lagun dezakeen? Bueno, ba, erantzuna hortxe bidean joan da, baina jaun andreok, hauek protagonistak, giro ederra kai alde horretan, Ibon Gaztañazpi, eta azpimarratu beharko dugu, 8 hautagai ditugula, honek zabaldu egiten du hemengo lehia, baina hala eta guztiz ere argi dago, bai Liga Nagusian, Euskotren Ligan ikusi dugu, San Juan eta Hibaika goiti daudela, eta gero koskatxo bat badela. Euskotren Ligan hori jo izan da hirugarrena, Cabo laugarren, baina 30 puntu San Juanek, Hibaikak 26, Oriok 15, Cabok 9. Gipuzkoako Ligan oreka handiagoa izan da, eta hori Hibaika nagusitu da San Juanen aurretik. Bi favorito nagusiak errenteriarrak Hibaikakoak eta San Juandarrek ditugu. San Juanek azken bi edizioak irabazi ditu, Hibaika hortxe bigarren tokian, 2012an, 2013an barka, 2014 eta 2015ean, eta ate joka, eta bi hauek dira hautagai nagusiak emakumeen bandera irabazteko, Ibon. Zalantzarik gabe, errespeto guztiarekin esan da, Hibaika eta San Juan, San Juan de Hibaika urte osoan zehar aurretik izan dira, eta bi horien artean ere, nik behar bada San Juan favoritoago jarriko nuke, Euskotren Ligan, Hibaikak ez dutu duenean, orduan egoki erreakzionatu duelako, gero Orio eta Cabo leudeke, orden horretan, Oriok, uztailean, pausotxo batzuk eman eta bazirudien aurrerago ibili zela, Gipuzkoako Ligan bigarren egitea ere lortu du, ea laugarren kale horretatik, nola moldatzen den, eta gero bai, gero koska nabarmena ikusten da, sailkapen estropadan, ohartu ginen bezalaxe, Zarautz Getaria, Arraun Lagunak, Hernani, eta Deusto orden horretan, hor ja, maila apalagoa da, eta hor, mailakatuagoa daude, nabarmen. Bueno, itsasgora goizeko 7etan, itsasbera, ordu batetan, eta, ondoko itsasoa, metro terdiko olatua hor kanpokaldean, hemen ez da horrenbeste izango, baina nire ustez oso garrantzitsua ondoko itsasoaren maila hori adierazteko baita ere periodoa. 13 segundoko tartea, olatu batetik bestera, eta hor izango da, hor izango da lana, hor izango da mamia, eta hor asmatu egin behar da. Olatu bat edo bi galtzeak, Bandera joan daiteke, edo txartela joan daiteke, eta ondoko itsasoaren beste berezitasun bat. Olatuak ondokoa denean indar gehiago izaten du, gehiago bultzatzen du, eta olatualdia serie hori markatuago izaten da. Eta gainera, hemen badakigu badian olatua barruraino sartzen dela, itsasbera, oraintxe ikusten dugu hondartza, oraindik gehiago jaitsiko da, hor balizak dauden une horretan ondo gutxi egongo da, ez dakit ba, 3-4 metro, asko jota, olatua bukaeraraino izango dute. Bueno, gogoratu, lehen Sara Gandarak, udaletxeko zozketaren berri eman digu, goizean goiz, 9:30 elkartu dira klubak, eta Cabok, lehenengo kalea izango du lanerako, lehen txandan, emakumeen lehian, Hibaika bigarrenetik arituko da, hirugarrenetik, Zarautz Getaria, Getaria Zarautz elkarlanean, laugarrenetik Donostia Arraun Lagunak. Donostiarrentzat ere oso urte garrantzitsua hemen dira, emakumeen lehian, gizonezkoen lehian ere bai, gizonezkoen lehiari buruz, hor dira, playoffean, eta gaur goizeko albistea da, labetik atera berria, playoffean, Meira San Bartolomeu ez dela arituko. Presidente jaunak esan zigun, Meirako presidenteak ostegunean, ni propio joan nintzen, beraren hau galdetzera, eta azken orduko aldaketarik, ez bada, etorriko gara. Baina ez zuten goi mailako estropada egin, denboraldian zehar ere gorabeheratxo batzuk izan dituzte, eta ezetz esan diote San Miguel Ligako arduradunei, ostiralean bertan, herenegun. Playoffera begira, pulamentu ikeragarria duen albistea da, bostetik bat kentzen badugu, Bai, lau baino ez dira gonbidatu dute geratuko. A Pobra do Caramiñal, Galiziako hirugarrena, baina hauek, ezezkotan bezala, eta ematen du epea bihar itxiko dela, eta bihar zehazki ofiziala izango dau, baina badirudi lauko playoffa izango dugula, eta aizu, barruan direnentzat aurkari bat gutxiago. Eta hori bostetik bat kentzea ikeragarria da, beraz, euskaldunei dagokionez, ondarrutarrak, portugaletekoak eta donostiarrak, gustora egoteko moduan dira, noski. Bai, albistea ez da bihar arte ofiziala izango, baina aurreratzeko moduan bagara. Bueno, epaimahaian, irrifartsu ditugu, eta hori beti albiste ona izaten da, lagungarri. Ea horrela bukatzen dugun. Ea horrela bukatzen dugun, hori oraindik hobeagoa izango da, eta Bai, bai. Gaur gainera, gero jorratuko dugu, baino gizonezko probarako palizak ere hor egongo dira. Bai. Erdi erdian emakumeek ziaboga egiteko Hala da. erabiliko duten paliza, Denborarik ez denborarik ez, nonbait. Eta hor da. Bueno, ba, ontziak pronto ditugu, pixaketan emandako datuak ere bai, hemen emakumeen lehian Deusturen arinena 204,2 eta astunena Donostia Arraun Lagunak 217ko pisua eman du. Eta txanda honetakoak, Kaborenak 211, Ibaikak 208 eta Zaroz Getariak 204. Esan bezala, Donostia Arraun Lagunaken Lugainenek 217. Nahiko txukun ditugu. Bai, begira, eta orain begiratu beharrekoa askotan, banderak, haizea ze jora egiten duen, balizetako bandera horiek. Erne, bandera txuria epaimahaitik. Hastear da estropada, jaun andreok. Bandera gorria, bai! Oraintxe. Garbi garbia iruditu zait, Ibon. Bai, niri ere. Niri ere bai. Eta hasi da jaun andreok emakumeen 9. bandera irabazteko lehia hemen Donostian gogoratu bi jardunaldi ditugula, bi egunetako denborak batu eta hortik irtengo dela banderaren garailea. Ea momentuz, esan beharrik ez dago, orain arteko ikusita Hibaika favorito dugula, Hibaika jadanik branka aurretik sartu du, segundutxo bat Cabo eta Zarautz Getariari eta Donostia Arraun Lagunak hirura, minutu erdi batean, Ibon. Bai, traineru bete-bete atera die Hibaikakoek eta honek konfiantza ematen du, nahiz eta jakin beste arerioak maila apalagoa dutela, ematen du honek konfiantza. Hemen Beni Silvaren taldea, Andrea Collazo patroilanetan eta Galizian bai, Galizian txapeldun, baina gero Euskotren Ligan talde eraberritu honek gehiago sufritu du. Esan dezagun, palmaresean, Galiziarrek 5 garaipen dituztela, selekzio bezala 3, Rias Baixasek elkarte bezala 2, guztira 5, San Juanek 2 eta Zumaiak 1. Eta Hibaikak ez du oraindik irabazi, baina hortxe da ate joka, esan bezala, eta 2013, 2014 eta 2015ean, bigarrenak izan dira, bi aldiz, eta 2014garren urtean, hirugarrenak. Beraz, podiunean 3 urtez jarraian. Begira, eta Hibaikaren inguruan esan hor garbi, begira, traineruaren aurrekaldean pestaña zeinen garbi ikusten den, goitik hartutako irudi honetan, eta trainerua, Hau ez dela Milbiaren trainerua, lehen oriotarrek ibilitakoa, Lasaren ontziolatik ateratakoa, eta horixe nobedadea. Behar bada, azkeneko estropadetan erabili dute, Laster hasiko dira trainerua, Mikel. Zanbuluka da horixe, begira, Hibaikaren aurrean. Ontzi bateko errenta hartu du garbi, eta ematen du diferentzi politak izango ditugula. Orain artean, hau ere azpimarratu egin behar da, Euskotren Ligan elkarrekin ikusi ditugu, Gipuzkoako federazioak antolatutako ligan ere bai, baina gaur txanda ezberdinetan doaz, bi favoritoak, nolabait, erlojupeko lan bat egin behar da, bakoitzak bere txandan nagusitasuna erakutsi behar du, Ibon. Eta iruditzen zait, faktore hori erabakigarria izan daitekeela, zergatik, bai Hibaika eta San Juan urte osoan elkarren ondoan lehiatzen ari direlako, erlojupekotan eta aritu dira, baina kontxan eta abar, bere eragina izan dezake. Puntetan, Diferentzia gora doa. Ia bi traineru, Cabo eta Zarautz Getariari, eta Donostia Arraun Lagunak 11 segundura. Eta hemen, Donostiarrak, Arraun Lagunak, elkartearen ontzia, hemen ere badago prozeso bat bateratuta irtetzeko, datorren, denboraldian seguruenik hori gauzatuko da gizonezkoen, erara, baina pausuz pausu ari dira, eta Donostia Arraun Lagunak, hemen, ordezkaritzarekin. Eta Hibaika tartea zabaltzen ari da. 7 segundo Cabori, 8 Zarautz Getariari, tartea badago. Gidoiak, hauxe, bueno, aurreikusten genuen guztiok, ea balizara ziabogara zenbat diferentziarekin, zenbat segundurekin heltzen diren, eta batez ere nolako buelta hartzen duten. Eta orain Hibaikak abantaila bat behintzat badu. Gero nahi duen aldera joateko aukera. Goazen ba Errenteriarekin orain. 8 segundos acabo, equipo. Vamos a romper, en serio, Bikin hamar, equipo. Bat! Bi, rema! Bat! Bi, guazen hor! Hiru, kalma! Lau, guazen! Bost! Minutu inguru, ziabogarako. Guazen, ekipo! Gaur patroi, tartea handixa. Gora, gora. Bai. Natalia Diaz gaur patroi. Aiala Uribe Larrea, lehorrean. Lanza de espalda, equipo, en dos! Hasta ziaboga, bat! Oraintxe puntetatik kanpora, Piernas y espaldas. 9 a cabo, equipo, Buena regata, equipo, en serio. Ahí va Laura Jasone. Erritmoa. Por todas, goazen! Lehen badian bizi-bizi ikusi ditugu. Natalia esan duzu, Natalia aurrekalari lanetan. Naroa Oh, barkatu, hori da, Naroa Galdoz. Natora, hori da, Naroa Galdoz patron. Bai, baina esan Ez nuen nik uste Aiala Aiala lehorrean da. Bai. En dos, goazen! Txandak ibili izan ditu, azken boladan da. Goazen, ekipo! Diferentzia gora, 10 segundu eder. Un equipo cabeza, eh? 10, 11, bigarren posturako lehia Cabo eta Zarautz Getariaren artean. Eta bere estropada egiten, Donostia Arraun Lagun. Orain bi kontu, Hibaikak ziabogatik ateratzean, hortxe izango du Zarautz Getaria, 13 segundura, hemen Donostian nahiko tarte izaten da, kaletik kalera, eta gero, bueno, ba, nahi duen tokira joateko aukera izango du Galdosek. Ea, ba. Argi ziaboga, eh? Prest dago! 11 segunduko errentarekin, Galiziaren aurretik. Hor dira errenteriarrak. Ondo trabestuta. Ondo, ondo. Bai, estutikoan azkar ateratzen badira, ziaboga ona. Arranka, ekipo, eh! Eta zarauztarrak libratuko dituzte arazorik gabe. 5 eta 15, Caborentzat 5 eta 26, Zarautz Getaria jarraian, 5 eta 30, eta han dira donostiarrak, 25 segundoko atzerapenarekin, 5 eta 40. Ziaboga oso ona iruditu zait, eh? Hacerlo mejor en dos! Errenteriarrena. Bat! Bi! Ahora! Maniobra ostean 13 segunduko diferentzia dugu, ziabogan, 10 pasatxo. Aupa txapelduna! Sigue eso, equipo! Ai! Ai, goazen! Konfiantzaz ari dira, baina Bai. Badakite, orain erlojupeko lan hori egin behar dutela. Hor dago burruka. Goazen, ekipo! Hemen maniobra errepikatu. Hor bai, Natalia, Mikel, Natalia Diaz. Ai, gehiago! Bien, ekipo! Estutik ondo trabestuta sartu. Calma, ekipo! Ea zeinen txukun estriborrak ere. Begira, begira, nola giratu dien atzeak. Eta Otra vez, bai, equipo! oso ona ere, ziaboga. Sopla final en dos! Bat! Eta balizak ere ikusten ditugunez, ez dira gizonezkoek kanpoan erabiltzen dituzten bezalakoak. Ikusi egin dituenak, hori da. Hemen buia. Bigarren posturako dago burruka. Bai, eta Cabo erabat Segunduko bat, segundutxo batean dira Zarautz Getaria eta Cabo. Baina Errenteriaren jarduna ona eta progresiboki tarte hori zabaltzen handitzen ari dira, Ibon. Bai, eta beste estropada oso txukuna egiten ari dena eta poparean ondo datorrena Zarautz Getaria, eh? Sailkapen estropada ere ona egin zuen eta une honetan Caboren aurretik dira. Maniobran atzetik ziren, 4 segundu atzetik eta orain bi aurretik, metro gutxitan, bi traineru jan dizkio. Getaria Zarautz edo Zarautz Getaria. Laugarren kalera denak, eh? Lehen ere esan dugu, ura behera doala, eta hor, bueno, korrontea akuarium aldetik ateratzen da, seguraski korronte horri ihes egiteko, horixe izango da arrazoia estriborra jotzeko guztiek. ¡Reacción en dos todas! ¡Bat! ¡Bi con esta! ¡Ay! ¡Ay, equipo largo! 15era joan da diferentzia. Zarautz bigarren toki horretan, Zarautz Getaria egonkortu nahian. Eta Cabo hirugarren. Goazen, branka ontzira Errenteriarrekin. Equipo en dos! ¡Bat! ¡Bi, goazen! ¡Uri disfruta! Hor olatuan. Equipo! Cabeza, calma y a romper, eh! ¡Ahí va esta ola! Goazen, equipo, largo, acabándole! Harrituta edo, Zarautzekin nago, Zarautz Getariarekin, eh? 14 segundora. Hobeto dator poparian. Barrura, Hibaikaren abiadura berean dator. Hortxe doaz, Horra. Izaro Lestaio patroiaren agindutara. 37 palan. Begira zeinen ondo etzan ez, da bukatuz. Hor dira esperantza ontziak. Oraintxe, begira. Getaria eta Zarautz elkarlanean. Elena ensaio gabe, ahiatu sartu. Elena earki zuaz, ahí va. Orain zuloan zarauztarrak olatu bailaran. Hibaikaren abantaila, geroz eta handiagoa, 16 segundo, Getaria Zarautz eta Cabori 21, Cabo sufritzen ari da orain. Orain gora egingo dute. Neska arinak dira, galiziarrak, ziklo berri batean dira, hasieran bai, nagusi izan ziren hemen, eta hemen hor kanpokaldean baldintzak gogortzen direnean, Gehiago sufritzen erabat dute. ezberdina da, nahiz eta bateletan edo traineriletan aritua izan. Hau beste kontua da hemen Donostian eta holako baldintzekin. 37 pala terdian Hibaika, oraindik erritmorik altxatu gabe. Hemen dira galiziarrak. Ba, ohorezko txandari begira, Zarautz Getariak, txandan sartzeko pauso handia eman dezake. Halaxe da. Oparian ederki ari dira gaurko honetan. Ba, beste kontu bat, Hibaika urte osoan zehar iruditzen zait, gaur baino erritmo biziagoan ibili dela 39 palada. Orain bai, orain gora, orain. Azken 260 metrotan dira errenteriarrak. Orain bai, orain altxatzen. Goazen! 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 Equipo por las que se han quedado fuera, eh! Hara, taldekideak ere gogoan ditu Naroa Galdosek. Ez da gutxi. Goazen, orain! Oso egun gogorra izaten baita hori. Ikeragarri gogorra. Donostian ohorezko izatea mingarria da. Hori Kirolari guztientzat. Bai, min hori, kentzeko botikarik ez dakit. Asmatu ote duten oraindik. Última seite! Bat! Bi, goazen! Bat, atzea! Ba, beste egunetan, baina erritmoa Azken ez dut txanpa. esaten txarra denik, eh? Hor da Hibaika. Luzeago ari direlaren seinale iruditzen zait. Zazpi! Zortzi! Bederatzi, ultimak! 10 ultimak! Hibaika nagusi lehen txandan jaun andreok. 9. Bandera jokoan hemen Donostian lehen jardunaldia da, bai 10:42. Nagusi lehen txandan Errenteriako kuadrilla. Zarautz Getaria bigarren, Cabo hirugarren. Donostia Arraun Laguna dator gero. Lehen txandako ontziak hemen bukatzen. Badia barruan bai, eh? Tartea zabaldu dio Hibaikak Zarautz Getariari, kanpoan ez. Bai oraintxe, 23 segundu bukaeran. 11-0-5 Zarautz Getariarentzat. Oraintxe Cabo 11 eta 11. 29 segunduko atzerapenarekin. Eta hantxe Donostiarrak, bai Arraun Lagunak, 41 segunduko atzerapena, 11:24 Donostiarren denbora. Hau da beraz lehen txandak ekarri diguna, nagusi favoritoa zena, Hibaika 10:42ko kronoa, bigarren Zarautz Getaria 11:05, 23 segunduko atzerapenarekin, Cabo hirugarren 29 segundura, Donostia Arraun Lagunak laugarren 41era. Tartetxo bat iragarkientzat eta berehala bigarren txandan, Deustu lehen kaletik, Hernani bigarrengotik, San Juan hirugarrengotik eta Orio laugarrenetik. Egun on berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Donostian gara Hibaika izan da azkarrena lehen jardunaldian, hasierako txanda honetan emakumeen lehian, 10:42 eta 16, eta gogoratu marka 10:35 eta 72koa da, egun bakarrekoa, Zumaiak 2012an lorturikoa, hortxe denborak, bigarren, Zarautz Getaria 23ra, Cabo hirugarren 29ra, Donostia Arraun Laguna laugarren 41era, Hastear da bigarren txanda, lehen kaletik Deustu, bigarrenetik Hernani, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Orio, eta nik uste lanean berehala izango ditugula, eta lanean hasi eta Sara Gandarak ekarriko dizkigu bi hitz behintzat, Hibaikakoen, balorazioarekin, hortxe dira ontziak, zintzo, arazorik gabe kokatuta. Hor nonbait dira ba. Hernani behar bada. Hor, itsasoko epailea eta bigarren kaletik, Hernanik bere toki egokia hartu beharko du, abante pixka bat. Hirugarrengoan San Juan ere. Deustoren ez datxa luze xeagoa. Bai. Patroia ikusten dugu. Ea ba. Hastear da bigarren txanda. Favorito nabarmena San Juan, azken bi ediziotan garaile. Bandera gorria, ba! Hara ba. Bueno, ba, Bota dituzte. Ondoen zeuden momentuan ez, eh? Bai. Hori baino zuzenago ere, egon dira. Baina hala irudituko zitzaion epaileari, batzutan estatxekin ere izaten da hor, Atzera eta aurrera neurria harrapatzen dela eta duen. ez dela, eta tentsioa saihesteko bota ditu lanera dena. Hasi da ba, jaun andreok, txanda, Eta esan beharrik ez dago hemen San Juan dela favoritoa eta jadanik hartu du segundu bateko tartetxoa. Azkar asko, eh? Eta lehen kaletik Bilboko ontzia. Hor dira. Deustu Bilbo. Bizi irteran. Eta ea, Beperet prestatzaile, ea nola moldatzen diren. Momentuz eusten ari dira San Juanen irtera honen ostean, hori jo 2 segunduko atzerapenarekin da, eta Hernani 3. Eta bi txanden arteko konparaketan hori denbora guztian egin beharko dugu, bai orain eta baita gero gizonezkoen lehian ere. Hibaika puntu honetan San Juan baino segundutxo bat bizkorrago orain parean, hortxe dira. Hemen Hernaniarra. Garmendia patroilanetan, Etxarte prestatzaile. Hori Jokin parian, orru nabarmena. 39 pala terdin, Hernani, lehen tomatera ikusi dugu pestainarik gabe, hauek pestainarekin, eta begira, goitik hartutako irudi honetan, zeinen txukun arraunean, eh? Arraunen tarteko angeluak eta hor bakarren bat ikusten da pixka bat lehentxeago ateratzen duena, baino oso txukun ere arraunean. San Juanek tartea zabaltzea lortu du jadanik, hori 3, Deustu Bilbori 4, Hernaniri 6. Hemen batelerak Etxabe prestatutako taldea eta Nerea Perez patroilanetan. Ea ba. Konparaketan, Hibaika eta San Juanen artean, GPS bidez ditugu datu hauek, badakizue, eta momentu honetan bira joan da tartetxoa. Hibaika eta San Juanen artean, Errenteriarren alde, segundu pare bat, 1-2, dantzan dabil. Bueno, hori urtean zehar ere ikusi dugu. Bai, Hibaika bai. San Juan baino gehiago ateratzen, 39 paladan badia barruan batelera. Hemen Xanti Zabaletaren taldea, eta Txiki Ontziarekin, patroilanetan Nade eta Agirre, hor da hori jo. Lelo bakarrarekin, San Juani eustea nolabait ere. Nadeltek horixe esan digu. Irteera honetan, bueno, traineru beteko aldea lortu du San Juanek, 38 pala terdian, oriotarrak. Eusten ari dira, Bilbotarrak eta Hernaniarrak atzean geratu dira, eta hori jo hor da oraindik. Eta orain hasiko da, estropada irekitzen, eh? Dagoeneko punta pare honetan, Badiako leunetik itsaso zabalera, ea orain. Hortxe doaz San Juandarrak, Hibaikarekin konparatuta Hibaikarentzat 2 segunduko errentatxoa. Sara Gandara protagonistekin izango zara hor Hibaikakoekin, aurrera! Ba, Leire Antia eta Naroa Galdos dauzkat hemen aldamenean, patroiarekin hitz egingo dugu. Egun on. Kaixo egun. Zorionak. Eskerrik asko. Denborarik onena markatu duzue eta aldea nahiko handia izan da. Bai, momentuz bai. A ber, orain zer gertatzen, esperoan gaude eta Bigarren txanda honetan zer gertatuko zain, ezta? Bai. Orain pixka bat urduri hoi, baina bueno, ja urduritasun handiena pasa dia behintzat, eta a ber, orain. Naroa, zer moduz ikusi duzu itsasoa, hor, batez ere hor kanpoaldean? Kanpoan muitu xamarra dau, baino bueno, sartzeko baita olatua laguntzeko dago bastante, eta ondo zegoen. Zikina pixkat hola, irlan parian, baino ondo. Zer gertatuko zain esan dugu geldituko gara, orain San Juan lanian da, baina egia da errenta nahiko polita lehendabiziko txanda honetan bai lortu duzuela, eh? Bai, egia esan oso harro talde guztia, ze talde osoan lana izan da, eta hori horrekin geratzen naiz, oso gustora estropada eta harro, oso harro batez ere. Zorionak, eskerrik asko. Bale, zuei. Ba, ontzi bateko errenta izango luke Hibaikak San Juanekin konparaketa eginda estropada hipotetiko horretan, hori datorren igandean ikusiko dugu, nesken ohorezko txandan, baina orain brankaz, agian baldintzak ere pitin bat behar bada aldatuko ziren, ikusiko dugu Hibaikarentzat da momentuz datua, baina txanda honetan San Juan Oriorekin konparatuta 4 segundo aurretik, besteak bai atzean geratu dira, Deustu Bilbo eta Hernani, 14 bat segunduko atzerapenarekin. Eta ohorezko txandari begira, argi dago Hibaika eta San Juan bai, 4 joan da orain diferentzia, Hibaikaren alde, hori jo 7-8 litzateke eta Kabo 11ara. 4 horiek, konparaketak egin. Eta Hibaikak San Juani orain 4, eta gainera Hibaikak, lehen ere esan dugu, Ziaboga oso egoki hartu du, eh? Ea San Juanek, aurten San Juan ikusi dugu zenbait arazorekin inoiz, oraintxe. Argi da Ziabogari. 5 eta hamabostekoa markatu du hori Hibaikak. Oso estutik, ea orain ateratzen. 5:20 San Juan darrentzat. Listo, Maider! Bidea ona baina. Hori jo Laura. Atera ezinik bezala nik San Juan ikusten. Orio estropada serioa egiten ari da. Ba, eusten San Juani. 5:25 Oriok. ¡Primera Santiago! ¡Vámonos! ¡Mucha cabeza! Zabal xamar hernaniarren maniobra hori, Ibon. Bai. Deusturena baino irekiagoa. Aurretik sartu eta nola atera den. Bueno, ba, sailkapenean, Hibaika izango litzateke buru. Bosteko diferentzia izan du eta San Juanek olatu hartuta begira, olatuarekin pareraino, eh? Bai. 5 segunduak jan dizkio, eta hori, ziztu bizia. Orio bera ere orain Hibaikari denbora jaten, horrek zerbait esan nahi du, eh? Zer den olatu bat? Asmatzea zer den, eh? Hori da! Segi! Segi! Bai, oso egoki ere. San Juan momentuz. Ederki ikusi dugu momentu hori eta Orio ere hor dabil. San Juan, eta Orioren artean 5 segunduko tartea dago. Eta Hibaikak lehen luzean lortutako tarte hori olatu batekin esan daiteke maniobra ostean bizkor joan dala. Baina niri hori susmagarria edo iruditzen zait Orio Hibaikarekin ibili da 8 segundo galduta. Orain Laura etorri da. Hor, jakin nahi nuke gustora horko korronteak eta horko haizeak eta nola dabiltzan. Argi dago. Hemen Hibaika bigarren kaletik izan dugu lanean, Rankas, gero aukera izan du mugitzeko eta Estriborrera ere jo du, behar bada azkarregi igual jo du, hemen gauza asko daude. Bate daki. Begira, orain une honetan poparian San Juan Hibaikaren parera etorrita eta une batez aurretik ere izan da. Ta Orio ere hortxe da, estropada egiten. Bai. Eta lehen esan dugu Zarautz Getaria poparian etorri dela eta orain behin behineko sailkapenean laugarrena litzateke Kaboren aurretik ohorezko txandari begira diot bigarren iganderako. Orio begira nola datorren, 3 segundutan dira horiek, eh? Urteko estropadarik onena ez Onena egiten ari dira, bai, eta orain, jauna. ura jaisten ari dela, denoi kaleura ikeragarri gustatzen zaigu, eh? Islaren babes hartan edo korrontea lagundu egiten du eta. Jo, haitian etorriko dira hauek, eh? Baborrera begiratu eta San Juan hor ikusteak. Ikaragarrizko estropada egiten ari dira eta hiru ontzien artean dugu lehia. Hauek Bi ere bai, ontzi eh? genituen favorito nagusi bezala eta Orio ere hortxe sartu da. Erabat estriborrera joanak guztiak. Zergatik? Ba, hortik korronteak lagundu egiten duelako eta bestetik akuarion inguru horretatik ateratzen delako. Ur bizia. San Juan eta Orioren artean 3 segundu. Bira ere joan da diferentzian momentu batez. Kontua da hala ere San Juan denborarik onena markatzen ari dela, Hibaikari bat, lehen txandako garaile izan da Hibaika gogoratu, eta hori oso estropada bikaina egiten ari da. Ederra benetan. Laugarren posturako Zarautze Getariaren denbora kontuan hartzekoa, eta aipagarria da orain, bai Deustu Bilbo eta Hernani minutu erditik galduta, gora, minutu erditik gora, Bilbotarrek 32 segundu eta Hernaniarrek 33. Hauek beste lehia batean dira, nolabait Donostia Arraun Lagunakekin lehia. Beno, albiste on bat badaukagu. Gaur banderarik ez dela erabakiko, Ez, Mikel. ez. Eh? Bizi-bizirik eta txanda bikainarekin gainera izango dugu bigarren jardunaldia. Erritmoak oso antzeko erritmotan, eh? Orain igo egingo dute. Orain joaldia sartuko dute, noski. Brankas, tarterik onena, kronorik onena Hibaikarena izan da, maniobra garaian 5:15, San Juanek 5:20, Oriok 5:25, baina orain, gauzak aldatu egin dira. Haizetxo pixkat ere bai, eh? Hibaika lehenbiziko txandan atera denean, hor barruko balizetako bandera mugitu ere ez ziren egiten, apenas, eta orain bai. 9-10eko bultzada, ez da ikaragarria, baina zerbait bai. Eta San Juanen tartea gora doa. Ah, orain bai. 3 Orain segundu. igotzen. Hibaikarekin konparaketa eginda eta bere txandan hor ikusten duzue, atzetik oriotarren txiki trainerua. Joaldia, eh? San Juandarren joaldi gogorraskoa, Orio ere bai gora. Hor da Orio, Nada eta Agirre, gora, gora, gehiago eskatzen. 4 segundu San Juan eta Orioren artean. 42 paladan, bi kuadrilla hauek. Eta ubera pasa zia, eh? San Juan 42 palan eta ia ubera pasa. 250 metro falta dituzte. Hor dator. Orio Hibaikaren denbora markatzen ari da. Orain, badian, Orio ere eusten, eh? San Juan darren. Goraldi honi. Hor da San Juan, Hibaika baino bi bizkorrago. Laugarren kaletik San Juan sartuko da, Orio bosgarrengotik, azken txanpa orain bai, 3 segundu, San Juandarren errenta hor da. Orio Hibaika, Hibaika Orio. Eta hemen banderarako ehunenekoak eta denak, beharko dena behar da, dena beharko da, jakina. Ea neskak. Hor da San Juan. Txikitu egin behar da, bukaera arte. Orio ere estropada bikaina egiten ari da. Oraintxe zerbait handitu du San Juanek. Traineru erdira edo joango da. Hor da beraz, 10:40 San Juandarrentzat, gaurko kronorik onena, eta egina dago hori benetan ederra gaur ikusi dugun lehia. Hibaikarentzat 10:42 lehen txandatik, Oriok 10:43. Eta ea ba, Zarautzek 11:05 egin du, Kabok 11:11, kronoa hor gora doa, Donostiarrak 11:24, hor tartean Deustu, eta baita Hernani ere. Deustu seigarren 11:17, Hernanik 11:21, Donostia Arraun Lagunakek 11:24, Sara Gandara inguruan protagonistarik baldin baduzu hitza eskatu lasai, berehala izango da, estropada harrigarria ikusi dugu, Ibon. Zoragarria, harrigarria eta zoragarria, eh? Hibaikarekin eta alderatuta San Juanek eta Oriok nola galdu duten denbora kanpora, eta nola errekuperatu den barrura, eta aipatuko nuke, dagoeneko Donostian hainbeste urtetan, ikusi duguna. Haizea hasi dela mugitzen, eta hori garbi samar ikusi dugula emakume, bi txanda hauetan, haize kontu hauek. Ederki, Guruzne Azpiroz dugu hemen, San Juandarren ordezkaria. Zorionak, Guruzne. Eskerrik asko. Ze aldaketa, ez da, lehen txandatik bigarrengora? Bihotzeko emateko modukoa, egia esan, jo, kanporako luzea izan da oso gaizki pasa dut. Ja bueltan, buelta eman diote, baino zirraragarria. Bi aurkari gainera, batetik Hibaikak estropada ona egin duelako, eta baita Oriok ere, ez da? Zuen txandan. Orio nik uste aurten oso gutxi hitz egiten dela beretaz, baino, ikaragarrizko maila ematen ari da, eta aurreko urtetik honea nik uste salto oso handia eman dutela. Bai. Eta datorren iganderako, ohorezko txanda benetan mamitsua, ikusleentzat bai, zuentzat gogor xamarra, ez? Baina errentatxo hor da. Bai, hoi da, beti ere aurretik nahiz eta 2 segundu oso gutxi direnez, beti hobe izaten da alde izatea kontra baino. Ikusiko dugu aber zer gertatzen den datorren igandean. Ederki, eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskerrik asko. San Juandarrentzat beraz, denborarik onena, bikain, eta berehala protagonista gehiago gurean, eta hor ikusten ditugu Sara Gandaren ontzira igotzen, garaileak baita ere, eta benetan, lehia ederra, interesgarria, hor San Juandarren denborak 10:29, 88, 2:28 Hibaikari sartutako tartetxoa, Orio 3:74ra. Ez da ezer, hortxe dira hirurak banderaren lehian sartuta, eta ohorezko txandan Zarautz Getari ere izango da, 11:05ekoa egin dute. Gero, Cabo, Deustu, Hernani eta Arraun Lagunak, hauek, lehen txandan izango dira, kontsolazio txandan. Ane Pescadorrekin nago hemen, lankideak ez dakit entzuterik baduzuen. Kaixo. Egun on. Bai, Sara, aurrera. Egun on. Zorionak. Eskerrik asko. Pare bat segundu bakarrik hori bai, bukaeran Hibaikarekiko. Ez gea ondo jardun arraunian gaur egia esan, kanpoaldera, oso erotuta jun gea. Azkenen bai Hibaikak eta bai guk bereziki genekan erlojupeko estropa antzeko bat, eta nik uste gaur biek ez genitula oso sentsazio onak eukiko. Ane, haizeak enbarazu egin dizue? Egia esan ez dakit. Kanpoaldean nola zegoen baliza? Muitua, nahiko muitua kanpoaldean, baina ere esari ez dut, ez gea ondo jardun arraunian eta sentsazioak ez dira bereziki onak izan. Esaten aritu gara, ez da, Hibaikari bakarrik 2 segundo, baina eske zeuen txandan ere hori etorri da ziztu bizian. Bai, hori oso ondo ibili da ere bai gaurkoan. Gaurkoan, txanda berean, bi Orio bai eta zuek, eta nik uste dut hor, aldamenean ikuste aurkaria badatorrela ere, ez dakit zer nolako sentsazioak ekartzen dauan horrek. Bagenekien hori ondo ibiliko zala, urtero Kontxa iristenen denbora guztik txikitu iteia eta beste urtetan ere bai oso ondo ibili da. Baina, esandakoa, hasieratikan ez dugu gure erraunkera hartu, eta, pozik hala eta guztiz errenta gure aldeko eukitzeakin, baina saiatuko gara datorren astean benetan gean ekipoa erakusten. Bai, horrela den zorterik onena, zorionak edonola ere eta eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko. Eta hemen gurekin Aitor San Jose, Hibaikako ordezkaria. Egun on? Egun on. Ze estropada ezberdina, ezta? Lehenengo luzea, hara, ederra, errenta, zuek estropada ona egin duzue, baina gero konparaketan denbora guztian nolako gorputzaldiarekin geratu zara. Hor zaude bizi-bizirik eta aukera handiekin, baina ze goraberak, ez? Bai, nik uste jutekon kriston luzea egin deula, gero bueltakon ez dugu hainbeste gozatu. Nik uste igual referentzik ez eukitzeik ba, nabaritu dala, baino nik uste behintzat bueltako luzeron hasierako zati ez dala oso ona izan, ez? eta hor nabaritu da ez ginela juten besteengandik eta bueno, hola jun da. Historikoki hor ari zarete, ate joka, joango al da emakumeen bandera handi hau Donostiko bandera Errenteria aldera. Gu saiatu urtero saiatzen gara behintzat, osea que ez saiatzeagatik ez da izango. Ederki ba, animo, segi gogor. Eskerrik asko. Aitor San Joseren azalpenak eta jaun andreok berehala protagonistak gehiago hemen, gurekin Arostegi jauna ere hementxe izango da, oriotarren ordezkaria, eta hor da, hori jo, izugarrizko estropada egin da, egun on, Irrifartxu eta Alai, ez da? Bai, egun on, zoriontsu egoteko moduan uste dut neskak ikaragarria egin duela estropa, benetan ikaragarria. Ba, geneukan bildurra kanpoaka pixka lautik hor izaparen, da zikino zen horrekin, salidako 2 segundo atzaizkigu San Juane, baina neskak bera ez die etorri beharrean hortxe eutsi dio, ez dakit, olagarroa bezala San Juane, eta ez dio utzi joten, eta uste dut hor klabe hon dala ziaboga eta gero ez dakit olatutxon bat edo hartu duten, eta hortxe gainea jun gea, neska gora etorriko ziren, eta buelta ikaragarria izan da. Helburua ohorezko txandan sartzea zela, bai, baina orain helburua zein da? Bandera ere ez dago urruti ba? Ez, garbi dago. Bueno, helburua ohorezko txandan sartzea bai bageneukan, badakigu San Juan da Ibaika urte osoan zehar, koska bat gorago egon diala, baina bueno, egia esan neskak ez dira etorri San Juan eta Ibaikai alfombra ateatzea, ez? Estropa baino lehenago ere ilusio guztiekin etorri dira, ba, bueno, banderan bila etortzeko, gero ez bada lortzen ez da ze gertatzen, baina helburua beti, anbizioak ez du mugarik izan behar, eta gaurko estropada eta estropadaren ondoren, ba, gutxiago, ez? Benetan, izugarrizko lana egiten ari dira, esaten ari ginen, aurten salto hori ematen ari ginela, nor azpimarratu nahi de, Xanti Zabaletan lana, izugarrizko lana, bea etorri denetik bai ikusten dela salto hori, eta gaur izan da, ba hori, ez, ba, azkenen uste dut denboraldiko ba, ginda oraingoz, aber hurrengo astean hori berresten deun, eta zergatik ez. Ederki ba, ea gero gizonezkoekin ze gertatzen den, ea emakumeen mailan mantentzen duten, gaur oso ondo aritu dira eta emakumeak. Bai, hori da, a ber, gero mutilekin, ba, bueno, maila bera ematen badugu ez da txarra izango. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, ba, protagonista gehiago orain, Sara Gandara lankidearen eskutik, uretatik aurrera, Sara. Txiki ontziko neskak hemen pozik ikuste ditut eta irrifartsu dut, Agirre patroia, eguerdi on. Kaixo. Estropada serioa ona egin duzue, eh? Bai, egia esan hori zalidan pixkat despistatuta atea gea, baino hor mantendu deu. Gure helburua zan ziaboga behaiekin ailegatzia eta lortu deu eta gero bueltan gozatu egin deu. Ze moduz moldatu zarete laugarren kale horretatik? Ba, ondo, hasieran esate zuen, ba hori, pixkat hiruai eusteko, eutsi jau da gero bueltan oso ondo. Aizu, 3 segundutan zaudete, hiru traineruak, hori albiste ezin hobea da zeuentzako, ez da? Beti aipatu izan dugulako, San Juan eta Ibaikaren nagusitasuna, baina zeuek ere hor zaudete. Bai, egia da, hori lehen hori bai izan dut gorakada bat in deula, eta ba hori, gure helburua zan hor egotia, eta lortu dugu da oso oso gustua gaude. Itsasoa mugitua dago, ezin ukatu, eta bigarren txanda honetan ere haizea pixka bat, azaldu egin da, ez dakit sumatu duzuen hori. Bai, kanpoalden ibili gea, berotzen, eta bare, bueno, lasai zeon da, gero pixka bat haizea, baina moldatu gea ondo. Datorren astebukaerari begira, ze motibatuta ez dana. Bai, oso. Gozatu, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ederki ba, Sara, eta azken protagonista ohorezko txandako Zarautz Getaria dugu, eta oker ez banago kai aldetik, Xabier Andueza hitza eskatuz dugu, bertako ordezkari batekin da. Aurrera, Xabier. Bai, Zaraika Amaño hemen daukagu ondarrutarra bera, Zarautz Getariarekin, ba, irrifarra handi batekin, ia negar malkotan emozionatuta, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hemen egotea bakarrik ez, ohorezko txandan. Increíble. Osea, ez gendun espero, nahiko gendun, baina ez gendun espero, gure helburu nagusixe Donostia ietsi izan eta ahal gendun eta hobetuen, ba, gek ixen dun kaboaz, osea, gatxe geukagule, baina lortu jo. Ikusi dezunean, aurreratu egin dituzutela, zer? Ni ja estropara erdixan ixun ja ez nebala sinisten nehar malkuk egurten emizten, beixak itxi eta gozatzen. Ba, zorionak eta gozatu. Eskerrik asko. Ondartuarren bultzada ere bai, Zarautz Getariako. Traineru horretan, bueno, Ibon, ikaragarria ba, emakumeen lehia honek ekarri duena. Berehala gizonezkoen saioari eskaini behar diogu arreta osoa, halako txanda piloarekin, guk ere geure saioa egokitu beharra dugu, baina minutu erdi batean, Ibon, zure balorazioa emakumeen jardunari buruz. Bueno, estropada dotorea ikusi dugula batetik, haizea nabarmen agertu egin dela, eta iruditu zait bigarren txandako ontziek alde horretatik baldintza okerragoak izan dituztela, baina hala ere nabarmenduko nuke San Juan eta Hibaika bere ohiko mailan egon direla, eta Oriok bezala Zarautz Getariak Kabori bere txandan irabazi baitio, oso kontuan hartzeko moduko estropada egin dutela, eta eguneko lehenbiziko albiste ona, bandera lehenbiziko igandean ez zaigula, zera ingo, erabakiko, eta hiru traineru ditugula, 3 segundu terdian. Haizea aipatu duzu, eta hor datua, lankideek emandako anemometroarekin konparaketak eginda, 4,1 bataz bestekoa lehenengo txandan, bigarrengoa 8,5. Baina gainera, azken luzean izan da horren eraginik handiena, eta hori Segituan ikusiko ditugu, hori da, buelta eman eta bigarren txandakoak nola ez joazen da segituan errekuperatu eta nabarmen samarra izan da. Bueno, emakumeen lanak ekarritakoa hau jaun andreok, eta hemendik aurrera arreta osoa gizonezkoen estropadari eskaini behar diogu, eta gizonezkoen lehiari dagokionez, lehenengo datua, pixaketak, zer ekarri digun gaurko honetan, lehen emakumeei buruzko datuak, ekarri ditugu pantailetara, baina orain, gizonezkoenak ere ekarri behar ditugu, eta bide batez, irudi bat badugu, egungo garailearena, pixaketa momentu horretan, Urdaibairena, eta azken ediziotako garailea izanik, datu hori behintzat bai, eta horrekin batera, irudi horrekin, batera, datuak. Gizonezkoen lehiari dagokionez, Orioren trainerua izan da arinena, 203,8, eta astunena San Juanena, 208,4. Eta 204rekin izan dira bai Kaiku, bai Urdaibai, bai Donostiarra. Honek esan nahi du, hemen dana ondo neurtua dagoela, eta gainera, hemen, zorroztasuna ez dela, Ibon? Hori da, argitu beharrekoa, traineruak pixatzen direla, baina batzuk palka txikiarekin edo begira, Urdaibairen trainerua pestainarekin, eta hor, 2, 3, 4 kiloko diferentzia gertatzen dira, gainera, gaurko egunan ez da garai batean bezala, orduan egurreak urarekin da ura handitu egiten zen da pisu hartzen zuen, gaur guztiak 5-6 kiloren barruan traineru guztiak daude. Bueno, hortxe arbela eta datua hoxe. Arinena Orio, 203,8, astunena San Juan, 208,4. Datu gehiago, kale zozketa. Emanaldia hasi dugunean 10:15 gutxiagotan, Sara Gandara lankideak eman dizkigu datuak, eta kale zozketari dagokionez, prest baldin baditugu goazen irudiekin baita ere, lehenengo txandan gizonezkoen lehian, lehen kaletik Kaiku izango dugu, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik San Juan. Eta gero, bigarren txandan, lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Urdaibai. Emakumeen jarduna ikusi eta gero, etor daitekeen haizetsu hori edo, baita ere baloratuta, ze iritzi duzu kalei buruz, Ibon? Bueno, begira, Joseba Fernandezek eta Aizperrok, lehenbizikoa eta bigarrengoa bezala nahi zuten. Kortak eta hauek eta Orbañanosek eta beste aldekoak bezala. Nik aukeran ikusita hirugarrena gustatzen zait, bigarrena ere bai, eta barrualdera, guztiak, badirudi isla aldera sartuko direla. Lehenbizikoak gehiegi ez zait gustatzen niri. Ea gero iparrak zer egiten duen, baina gero jakingo dugu, orain hirugarrena niri gustatzen zait. Bueno, ikusiko dugu. Gero nolako hausnarketa egiten diguten batik bat protagonistei bukatuta gero, hemen onena ziaboga egitea 10-12 segunduko errentakin. Hori izaten da onena. Olatu bat izango duzu alde, nahi duzu norabide aukeratzeko modua ere bai. Kanpora azkar joatea, hori ona. Dana ona. Bueno, aurrera goaz eta entrenatzaileen hitzak ere prest ditugu. Kaian giro bikaina, festa giroa. Zoragarria, lehenbiziko igandea izateko, niretzat azken urteetan baino gehiago, desente gehiago. Bueno, entrenatzaileen iritzi sorta. Lehenengo sorta, lehen txandan arituko diren ordezkariekin hain zuzen. Hasteko, Mikel Orbañanos, Hondarribiarren prestatzailea. Bai, bueno, egia esan momentu honen iriste gea, eta nahiko genduke udara guztien zehar eman den maila errepikatu, hala egite baldin badau iruditzen zait, aurreko postutan izango geala. Itsasoa ikustetik edo goitik zatoz, ez dakit ze giro klasean, oraindik aldatukoa edo ze iruditu zaizun? Atzo baino itsaso gehiago sartu ala emateu, Eta, bueno, olatu politak bultzatzeko iruditzen zait izango la lana. Taldia, zer moduz dago? Ba ondo iriste gea eta egia esan ilusioekin da goguakin, ba, Kontxako urte polit bat egiteko. Bueno, taldea, txekit, betikotan gara nongo gaituk, eh? A ber, gure lana egite deun da gure lana baldin baga, ba, gure tokin ongo gaitu noski, baino kostatza azkeneko estropetan da behintzat. Osteunian ez ginen ibili eta bindurrak. Kontrario falta ez izango lehenbiziko txanda hortan. Ez, kontra eta bigarrengotan gendako ibiliko ditu danak. No, hemen gainera, fetxa honetan jendia azkar ibiltzen dek eta dana gora egiten diek eta hi pixka pixka gelditzen maiz tontotuta, ba, te meten 30-40 txando ez sartzeie, no? Ikusiko dugu, a ber, iruditzen zaie tandak baino dipintzi gehiago kalia egingo dutela. Gaur lautek hirutikan baten alden dipintzi jengoik. Ba, handik azkarro. Ba, baga ingoik eta, baga mendelako baga eta beti baki juteko eta etortzeko handikan. Nik hau aukeratuko nik behintzat, 4-3. Bueno, orain dela 22 urte baino sartxiogu, ez? Taldia ondo. Nik uste taldia momentu honen gaudela. Udara, ba, motel xamarra hasi genuen, eta orain pixkanaka goruz goaz, eta bai, moralki behintzat, ba, orain gatoz, ba, tope. Esperantza handiarekin, ba, estropada txukun bat egin da hor burrukan egoteko. Denboraldiko unerik onenean, zalantzarik gabe etorri da horio. Banderarako lehia hortan, sartzeko itxaropena bai, eta modua, ze erreala ikusten duzu hor egoteko. Noski baietz, ez? Nik uste dut, ba, gure lana botatzen badeu, ba, aukera asko askaula hor behaiekin egoteko, eta irabazteko ere bai. Hor jokatu egin behar da, zozketa egin behar da, ba, ikusi egin behar da ba ze kale, nola dauen kondiziok, eta aukerak badazkagu bai, noski baietz. Bueno, ba, gehien bat ilusio handiarekin, eh? Uste dut, behin sartuta, eta gero zozketa nola suertatu zen ikusita, tanda ezin politagoa suertatu zaigula, eta bueno, holako tanda hain historiko baten barne egotia gauza handia da. Belaunaldi baten berri gaude, ba, jende berri horrek, ba, holako zerbait bizi izatea, ba, gauz polita da, eta horrek ekartzen du ilusio handia, eta benetan konfiantzaz beteta, eta bueno, ba, dena borrokatzea etorri gara. Joseba Fernandez, San Juango prestatzaile eta arraunlaria. Horiek lehen txandako protagonistak, baina bigarren txandakoek ere noski merezi dute gure arreta. Eta Urdaibai, Zierbena, Tiran eta Donostiarra izango dira hor, eta haien ordezkariekin ere jakina hementxe dituzue. Kirolariak, protagonistak, aurrera lankideok. Egun garrantzitsua, Kontxako lehen jardunaldia eta azken urtetan bezalaxe, ba, gustora gatoz, ilusioz beteta, lan oso gorra eta ona derrigorrez egin behar deunan, ardurakin, baino horiteko kapaz gealan segurantzia edo konfiantzakin, eta bi gauzak, ematen baldin badia, ba, gauzak, eozeinei oso zaila jarriko dizkiogu. Bueno, ostegunean helburua sartzea zen, ez dakit 10 segunduko atzerapen hori Hondarribiakiko garrantzitsua den edo ez, edo Hombre, beti da garrantzitsua, beti ere nik nahi aurretikan. Pues el jueves el objetivo era pasar y pues este domingo hacer buena regata y con las sensaciones que tenemos pues intentaremos estar lo más arriba posible. El jueves, además de cumplir el objetivo, hicisteis buen tiempo y estuvisteis muy bien. Sí, hicimos una regata bastante normal. Nosotros, después de haber hecho los resultados que hicimos en el Campeonato de España o el Campeonato de Euskadi o en invierno en el Campeonato de Euskadi de fondo, pues sabíamos que si hacíamos lo normal estaríamos dentro y así fue. Y este domingo, pues a por todas. Pues con muchas ganas y con mucha ilusión de estar lo más arriba posible. El jueves el objetivo se cumplió, no era fácil, al final entrasteis. A partir de ahora, ¿qué nos va a ofrecer Tirán? El jueves sí que no era nada fácil. Sabíamos que estaban dos puestos ahí para meterse muy, muy difíciles, muy caros, y al final, sacrificamos un poco la liga para intentar estar lo más en forma posible el jueves y al final salió bien. Y ahora este fin de semana, intentar dar lo mejor de nosotros y estar lo más arriba posible. ¿Dónde es eso? Pues si estamos entre los cuatro primeros, mejor. Sí, bonito día, día regatas de la Concha, escenario inmejorable, día histórico. Hoy, este año habéis dado, parece, un pasito adelante, no sé, hoy, ¿qué esperas? Sí, esa es un poquito la trayectoria de la Donostiarra, ¿no? Ir peldaño a peldaño y, intentar acercarnos un poquito a la gente de arriba. Estamos en el playoff para ascender al ACD. Yo creo que tenemos posibilidades, a ver si tenemos un poquito de suerte y bueno, ascendemos al ACT, que ese iba a ser un paso importante. Yo creo que nuestro playoff hoy empieza aquí, ¿no? Es decir, hoy es un test también importante para el club y bueno, vamos a ver qué es lo que pasa. Hor, Jose Ramon Mendizabalen hitzak eta orain estadistikei ere errepasotxo bat emango diegu eta azken urteetako datuak ere ekarri nahi ditugu pantailetara, ea hori pantailan azaltzeko moduan garen. Azken urteetan Bermeo izan dugu, hemen nagusi, bai 2015 eta baita 2014an ere, eta beti bezala, azken hamarkada bat ere ekartzen dugu pantailetara, eta hortxe dira datuak, hamarkadako datuak, bueno, Hondarribik 2005ean azkenengoa, gero 2016 Castro, 7an Orio, 8 Castro, jarraian 9an Kaiku, 10 Urdaibai, 11 ere Urdaibai, 12 Kaiku, 13 jarraian Hondarribia, eta azken biak esan bezala Urdaibaik. Hori da azken urteetakoa, eta palmares orokorra ere hizpide izan dugu eta polemika iturri. Ofizialki 120. edizioa da, aurtengoa hori erabaki du antolaketak, Donostiako udaletxeak. Historia zaharra errepasatzen badugu, hizpide ezberdinak. Zein utzi dute orain kanpoan? 1939koa. Hain zuzen, liburu honetan agertutako banderatxo hau, hain zuzen, da polemikarako iturria izan dena. Eta 39koa da, hortxe duzue, gerra ostean, apirilean jokatuta, apirilaren 10ean, Francoren izena 3 aldiz agertzen da hor, eta itsas mila bat eta erdira, toki askotan ofizialtzat ematen da, beste batzutan ez, eta guk argazki hau, Luis Azkue eta Iñigo Gaztañazpik egindako liburutik atera dugu, haien baimena ere ez dugu eskatu, baina hartu dugu hemen gure azalpen hau emateko, eta gainera Ibone Lehengusu ere badugu, Iñigo Gaztañazpi. Bai, Hori jon, jendea haserre da, polemika handia da, eta palmaresa ofizialki orain 30ekin da hori jo. Helegiteak badira, eskutitzak gora, telefono deiak, ze gertatuko da, guk erakutsi nahi izan dizuegu bandera berezi hau, eta data hor dago, eta bueno, zuek pixka bat ikuspegi zabalagoa izateko, hori joko 31 ez, orain 30, San Pedrok 15, Donostiak 14, Hondarribiak 11, San Juanek 10. Hauek 10etik gorako zenbakiarekin ditugunak, Ibon. Bueno, hor luze emango liguke hitz egitea eta bi kontu leudeke. Batetik mamia bera, apirilean jokatu zela, gerra ondoren eta bar. Ni ez naiz hortan sartuko, bai, bueno, defendatzeko arrazoiak ikusten ditut, kontrakoak ere bai, bat ere ados ez nagona formak, hau nola egin duten. Abuztuan, inori ezer esan gabe, bueno, bere web orrian jarrita. Bai, eta prentsa txostenean ere bai, Hilabete lehenago bandera jostera bidalita, 120. edizioa iaz bezala. Idatzia baita dago, Hemen atzean bandera, bai. arrauna dago, arraun kultura badago, herri badago, esate baterako niri Batista Oliden bat, Inazio Sarasua bat, bandera bat gutxiagorekin ikusteak, iruditzen zait erabaki hau hartu behar bada, eztabaida hortan sartu gabe, beste era batera sartu behar luketela eta ez direla mailan egon, ez da gutxiagorik. Bueno, Ibonek handi batzuk aipatu ditu eta zerrenda ekarriko dugu, Kontxako handien zerrenda. Jose Luis Kortak 16 garaipen, orain Batistak bat gutxiago, 12, 13 izan dira azken urte hauetan, baina oraingo zenbaketa honekin 12 lirateke. Antonio Olidenek 11, Inazio Zarazuak ere lehen bat gehiago zuen, orain 10ekin, Juan Lizarralde Altxerri eta Manuel Arrillaga, Aita Manuel, San Pedroren patroi historiko handia 10ekin baita ere. Bueno, ez da hau polemika garaia, datua hor dago eta guk zuei informaziorik onena ematea izaten dugu helburu bezala eta horretan saiatu gara. Eta apustuak ere bai, lankideek eman didaten datua zera da. Apustuetan gaur ez dela horrenbesteko mugimendurik izan. Datu bat adibidez, bi korredore lege zaharreko apustuei dagokienez. Makinak ere bai aldamenean eta kirol betetxe ofizialaren eskutik. Goazen trabesak nolakoak izan diren ikusi eta entzutera. Hondarribin alde, Bermeoren alde, Bermeo kontra. Orio San Juan Lauze. Hondarribin alde, Orio San Juan Lauze. 150. Bai. Hondarribiren alde, Bermeoren kontra. Hori garbi entzun dugu. Orio San Juani 5 ezetz, 4 ezetz beste batek, Hondarribiak hori 10 baietz. Hoi behintzat Bai, eta garbi xamar. Garai baten ez bezala gainera, orain kalea badakigu, apustuak egin aurretik, eta bueno, horrek ere laguntzen du, sosa jokatzeko garaian laguntzen du. Bi artekari, baino ez, makinak ere hortxe, gain gainen, portaletan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi, Donostiatik, Donostian gara eta gizonezkoen lehiarekin hasiko gara. 120. Banderaren lehen jardunaldia, 5 minutu barru hasiko da, estropada eremuaren kanpokalde hori ikusten ari gara, eta gogoratu emakumeen lehian, lehen txandatik bigarrengora, haizeak gora egin duela, lehenengo txandan azkarrena Hibaika izan da, eta 4,1ko bataz bestekoa izan du haizeak, bigarrengoan azkarrena San Juan, eta 8,5ko abiadura izan du. Esango duzue, ez da asko huskeri bada, bai, baina diferentzia segundo batean edo 2 segundutan dagoenean, Ibon Gaztañazpi, dena da garrantzitsua. Gutxi behar izaten da, eta gaur emakumeen txandan nabarmen ikusi dugu nola ziaboga hartu eta G P S-ak, bueno, joera nola aldatu duen. Hori emakumezkoen kasuan, gizonezkoen kasuan, oraindik beste 5 minutu joan behar dute kanpora, beste 5 barrura, eta gaur gainera beste lehen ere aipatu dugu, gizonezkoek emakumeek ziaboga egiteko palizak izan dituzte hor ondoan. Bueno, ez dirudi Ez dute errespetatu behar hori nahi eta nahi ez. Ez da gutxiagorik ere. Ahal duten moduan komeni zaien tokitik pasa, baina hor patroiek aldez aurretik, bueno, horiei iskin egiteko, eta haiek saihesteko, ba, erabakiak eta maniobrak egin beharko Eta dituztela. haizea dela eta ez dela, ez dugu esan nahi lehen txandan gertatutakoa horren eraginez izan dela, baizik eta beste faktore bat, beste helduleku bat hausnarketa egiteko, gu datua dauzkagu zorionez, online anemometroa, bai, G P S-a eta dena, eta bueno, irakurketa egiteko beste datu bat. Esan beharrik ez dago, bigarren txandako ontziek olatuak ere ederki hartu dituztela bai San Juanek eta baita ere Oriok, eta hor dugula emakumezkoen lehiak ekarri diguna, hurrengo jardunaldirako, bigarren jardunaldirako, ba, izugarrizko ohorezko txanda banderaren lehian 3 arraun elkarte ditugula. San Juan, 2 segundu eta hogeita zortzira Hibaika, eta Orio hiru eta hirurogeita hamalaura. Zarautz Getaria, laugarren izan da 25 segundora, eta ohorezko txandan izango da baita ere. Bueno, orain gizonezkoen lehiarekin hasita. Hemen bi oilar nagusiak, bi favorito teorikoak txanda ezberdinetan ditugu, emakumeen estropadan gertatu bezala. Eta lehenengoan, lehen kaletik Kaiku arituko da, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik San Juan. Ibon Gaztañazpi, zer esan behar diogu ikusleari? Hau txanda benetan, zoragarria da, teorikoki aztertuta behintzat, bigarrena baino orekatuagoa. Ba, bi arrazoigatik, begira, Joseba Fernandezek esan digu, bueno, ohorea da halako txanda historiko batean joatea, begira, Kaiku Orio Hondarribia eta San Juan. Zer den eta gero bestetik, historiaz gain, hauek aurten nola ibili diren. Hondarribia azkeneko asteburu arte ligako liderra izan da. Orio denboraldiko une horik onenean dator. Kaiku kontuan hartzeko taldea da, eta San Juanek pentsa ze gorakada egin duen azken aldi honetan. Bueno, estropada eremua bi luze, ziaboga bakarra, itsas mila bat eta erdi joateko asko da, hauxe da estropada honek duen berezitasun handienetako bat, eta jaun Andreok honetxek ematen dio beste neurri bat hemen jokatzen den lehiari, hemengo banderari. Gero, historia ere badago, eta nolabait, sentsazioak, eta herri bakoitzak, eta pertsona bakoitzak bizi duena, baina hemen itsasoan barrena lan egin behar da. Hori da, eta hemen bada beste osagai bat, estropada guztietan garrantzia duena, baina hemen beste dimentsio bat hartzen duena. Hemen, nabigazioa, patrontza, honbeste metrotan kanpoa joateak, bide galtzeak eta abar, bueno, ba, horien kaltea nolabait areagotu egiten du. Eta patroiek oso oso adi joan beharko dute, kanpora batez ere norabide kontuak direla eta. Askotan baliza ikusteak ere, ikusteak lanak ematen ditu. Bueno, ba, epaileen agindutara kokatzen ari dira jadanik arraunlariak. Kanpokalde horretarako prebisioa hori zen, metro terdiko olatua, temperatura polita ikusten duzue, hezetasun handi xamarrarekin. Bueno, hor dira lauak. Kaiku lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Hondarribia hirugarrenetik, San Juan laugarrenetik. Epaimahaiko irudiak ere hor dituzue. Hor nonbait. Baborra bakarri! Baborra bakarri! Laura nahiko zintzo ditugu. Nik uste orduaren zain daudela, oker ez banago segundu batzuk falta dira, 12ak izateko. Hor nonbait. Oso egoki eta zuzen dira. Eta puntualtasun handiz. Joseba Amunarriz, mutilei abante egiteko esan nahiz. Hor dira. Haizeak ekialdeko ikutu ematen du. Dana pronto, lau ontziak zoragarri kokatuta daude, bandera txuria gora. Onenak irabaz dezala bandera hau, jaun andreok, beti bezala, bai! Bai. Balekoa, Mikel. Hasi zaigu baleia. Hemen helikopterotik hartutako erreferentzia, 10 segundotxo. Kaikuren branka aurretik. Bai. 9. segundurako, eh? Kaiku jarri da aurretik. Orio ere orain Kaikuren parea. Eta begira norabideak, eh? Orio pixkat estriborrera bezala eta Hondarribia berriz baborrera bezala iruditu zait. Hasierako txanpan. Bueno, lehenengo albistea. Gaur Jose Luis Kortak Cristian Garma jarri du hor txopan. Hori da gainerako 13koan, Larruskain aipatuko dugu, aurretik doala, eta Jon Larrañaga getariarra, ez da gaur arraunean, denok urte hasieran titulartzat ematen genuen taldea, Garmaren, patrontzako kontu horrekin. Kortak berak esana, estropadarik gehienak aurten Zurinagak jokatu dituela, eta, Castroko mutila Cristian Garma saritu nahi izan duela. Orain korronte honekin eta haize honekin, lehenbiziko eta bigarren kalea ez zaizkit txarrenak iruditzen ateratzeko. Ba, begira, Kaiku eta Orio, lehen kaletik Kaiku eta Orio bigarrenetik, 2 segunduko errentatxoarekin. Bueno, Orio, aurkez dezagun Aizperoren taldea, izan daiteke esperientziaren aldeko apustu bat badagoela hor, ez? Bai, esperientziaren aldekoa eta mutilik handintxonak eta fuertenak jarri ditu, hor denboraldiko une batean izan zen, traineru arintzeko joera bezala, eta gaur zaldi denak sartu ditu, eta Orio Morales gainezka. Irakoitz aurrena doazela esanez. Halaxe doaz ba, Kaiku eta Orio, segundutxo bat markatzen digu G P S-a Kaikuren alde. Hondarribi 3 da eta San Juan 4. Tarteak oso txikia dira, hau hasi besterik ez da egin, eta hemen dugu Ibon Orbañanozen taldea. Bueno, aurten errotazio ugari izan ditugu, hemen kuadrilla titular bat Hondarribian ez da egon, eta nabarmenduko nuke, bi kontu, batetik Xabi Etxebeste 5. tostan jarri dela, eta Peñategia zu laugarrengotik sartu duela, beraz baborrean, indarra, eta bestetik Iñigo Bertiz azken urte hauetan estribor kontrankean aritutakoa, lehorrean geratu dela, eta Biken Dialtza ere bai, eta baita Gontzalo Carrion ere. Gontzalo Carrion ere bai, eta semea izan da, Aitor txikia jaiota, Agoitze Irazoki Bai, jauna. hor lanean. Ostegunean izan zen, aita. Lesakako Nafarra. Nafarroako odola, zorionak, berari eta emazteari, familia osoari. Bueno, Kaiku Orio, San Juan, dexente atzeratuta, sufritzen bezala, laugarren kale horretatik, Ibon. Bai, haizetxo honekin eta ez zait iruditzen onena irtetzeko, eh? Begira, San Juan palka txikiarekin. Gaur oraindik inor ez dugu ikusi palka txikiarekin. Eta, San Juango kuadrilla, baborra ohikoa, arraraz, babor espaldan eta estriborrean, aipatuko nuke behar bada, Harkaitz Goñi lehorrean dela, eta azkenean, hor gerriko mutilen artean, David Sainzen aldeko apustu egin duela Joseba Fernandez. Hondarribia pitin bat errekuperatuta, Kaiku aurretik da, bira orain Orio eta Hondarribia, San Juan seira. Itsaso zabalean dagoeneko, eh? Orain beste estropada bat hasten da. Erabat ezberdina. Ea ba. Iñaki Elortza atzetik Orio, azkenean. Bazuen hau buruan, buruan ez. Estropadetan ere frogatu baitu Aizperro. Hodei Arrizabalaga, bigarren tostan Lizarran. Hondarribia orain, eh? Ezkerraldetik, Uharte aldetik, San Juandarrak 6-7 segunduko atzerapenarekin. Asko falta da oraindik, jakina. Eta orain itsasoan barrena hor, itsaso zabalean lan. Ea orain, 4 minutu jo, Kaiku eta hori Hondarribiaren aurretik izan dira, eta orain badirudi itsaso zabalean Hondarribia berriro ere ondo kokatu dela. Bueno, datu bat oso nabarmena. Kaiku sailkatze egunean eskas ikusi genuen. Eta gaur Kaiku ongi hasi da, oso ongi. Da. Bueno, han aste honetan Patxi Frantses Zumaiako entrenatzailearekin hitz eginez, hura ere Kaikuren aurretik joan zen, eta lehenbizi atera ziren horiek, Cabo, Zumaiak, Kaikuk bere iritziz haize gehiago ere izan omen zuten, nola nahi ere Kaikuk ez zuen bere biziko estropadarik egin. Hemen bada oreka, Kaiku lehen kaletik aurretik da, 2 segundura, Hondarribi eta hori jo, eta San Juan laugarren kaletik, 7. Kaiku eusten, eusten ez. Bosgarren minutuan eta oraindik segundua 2 segundu aurretik. Beti izan dugu denboraldi honetan Jose Luis Kortak kuadrilla mugatu xamarra, bestek baino rotazio gutxiago, gazteak sartuta egunen batean kale eta bueno, golpe handia gazteentzat eta hala ere entrenatzaile guztien komentarioa, Kaikuren ontzi titular horrek eman dezake, egin dezake. Bai, egin duena baino gehiago edo, eman lezakeela bai, eta hor arraunean ikusten zen oso ondo bukatuz, Pala bukatuz, Orio ere ubera pasaz. Baita Hondarribia. Hiru trainero ditugu, segundu bat, 2 segundutan, Kaiku Hondarribi eta Orio, San Juan 6-7, galdu ditu segundu horiek eta orain San Juandarren alde esan beharko da, hor itsaso zabalera edo irten direnetik, bueno, orain bat galdu dute, 8ra doaz, baina egonkortu edo. Bai, irtetzeko hirugarren eta laugarren kale horiek nik oso gustuko ez ditut behintzat. Eta beste albiste bat ere, bai, aurten Hondarribia ikusi izan dugu esate baterako hemen Donostian, lehenbiziko luzean, bueno, txandak hausten, momentuz halakorik ez. Bai, 6 minutuko lana egin dute. Kas, segundo batean. Ene. Hemen esango dugu luzerik onena 9:02.72koa dela San Juanek 2010en egindakoa. Noski ez da gauza berbera joatea eta etortzea estropada eremu honetan, Hori esan beharrik ere ez dago, baina badaezpada. Bueno, Hondarribi Kaikuren parera etorrita. Argi Hondarribia, Orain badirudi, ez abiadura bat daramala. Orio zaleari esan behar zaio, bueno, hor 2-3 segundoan diren bitartean, estropada barruan. 4-5 segundu galtzean izaten dira komeriak. Bai, San Juan orainek, beste bat galduta, 9ra. Eta Kaiku eusten, Kaiku luze oso txukuna egiten ari da brankaz. Hain zuzen, 3 liga jarraian irabazita eta ikusi genuenean, Kaikuk brankaz izugarrizko lana egin zuen. Ikeragarria, Kortaren traineruak hemen. Zutabea hortxe Hori da, hori, kanpora puskatu egiten zituen. Mikel, eta beste gauza oso garrantzitsua niretzat. Orain, Hondarribiak 11ari, San Juani 11 segundo. Orain ziaboga emango balute, Hondarribiak badu nahikoa tarte, Bai, jauna. nahi duenean estriborrera jotzeko. Gaur 8, zeran bezala, Portugaleten bezala, Urdaibaik egin zuena. Eta horrelako faktoreak, Oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua Aukera hori izaten dira. izatea baliotsua da. Gero erabakiko duzu, erabili behar duzun ala ez. Baina noiz joan, posibilitatea noiz baduzu. joan, eutsi, eutsi, eutsi eta noiz joan. Eta Hondarribia orain aurretik, 2 segundu Kaikuri, Orio 3ra, San Juan 11ra. Hauxe da momentua berdeentzat. Abantealdia. Goazen ama Guadalupeko ontzira. 2, Kaiku! 3-1, sigue! Sigue! Vamos, remate, nos vamos! Ono, vamos! Eskatu egiten du, hau da momentua dio. Castrillon ere bai, Julen Castrillon, segi eginez. Orain Kaiku hirura, Hondarribia, Orio bostera begira. Argi Hondarribia, argi Hondarribia. Olatutxoa. Kanpora olatu hartzen da, ondoko itsasoak lehen ez dugu esan, gezurra badirudi ere, olatua kanpora hartu egiten da hor. Antziak, antziak, antziak. Piztu egin dira hondarribiarrak, egurtu egingo ditugu bueltan dio. Joseba Amunarrizek. 4, hortxe harrapatu dute momentu. Remata pared! Begira, aurreko zazpikoteari lana eskatzen dio. Hori da! Ze patxadarekin bukatu, Ona, ona! Momentu erra dei! Momentu ederra da dio. Besteak ere. Amunarrize. Besteak ere hortxe dira, olatutxoren bat hartuta. San Juanentzat zailtasunak txanda honetan. 13, 14 segundura. Eta bi, haitu dos bat! 25 pa la Saboya! Largo, largo, oxigenau! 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 Kaiku ere eusten ari da ba. Hondarribia Kaikuri 4, Orio ere 4-5era, San Juan 14ra. Eta 150 metro. Hau da luzea, hau da ikuskizuna hau. Argi, hemendik minutu barrura ez dira hola izango. Ez zait iruditzen behintzat. Ez zait iruditzen. Gaur baliza horren gainera ere bota ezin. Azpiko, laukizuzen hori dela eta. Kontuz ibili beharra dago. Kontuz ibili behar. Bueno, baina ez du puskatu Hondarribiak, eh? Hirura hurbildu da momentu batez Kaiku. Orio laura. Hor Urko Redondo. Egurrezko arranoarekin. Sartu! Sartu agindu du Joseba Amunarrizek. 9:43. Hondarribia. Argi Hondarribia San Juan. Kaiku. Hondarribia San Juan. Hondarribi, baina badoa. Bai, Orio atea, Orio zer du hor, begira, begira, laugarren mutilak. Lizarranek arraunarekin gora beran bat. Lizarranek arraunarekin ia motel. Ikusiko dugu Ba, Lizarran arrauna egin ezin. Bai, ezin du egin. Ai. Orain hasi da. Zerbait, bai. Orain hasi da. Orain hasi da. Bueno, 9:43. Hondarribia, Kaikuk 9:47, Oriok 9:48, San Juanek 9:47. Baina, maniobran, 4 segunduko tartea zena, orain 6-7ra joan da Hondarribiren alde. Hau oso momentu garrantzitsua da. Tartea zabaltzen Hondarribia. Eta hori orain Kaikuren aurretik. San Juan 13ra, Ziabogan 14ura zen. Atento! Zuren eta zaharrekin! Bi traineru, Hondarribiaren errenta hortxe da. Mikel Ziaboga, oso estua ez, baina ez da bat ere geratu. Xiba bezala giratu du eta oso azkar atera dama Guadalupekoa. Gora bera oriotarrek izan dute. Ea, Hemen errepikapena. Ea, Lizarran, bai, arrauna, estraputik, ea. Irten edo. Hor, bai, estraputik atera zaio. Bai. Estraputik atera zaio. Hor, Aidanen, balizaren aurka pala jo, kolpea ematen du. Kolpeakin, bai, hortxe kaltea. Bueno, bi traineru, 6 segundo. Hondarribia, Kaiku eta hori 6-7. San Juan 13ra. Oraintxe jarri zaio, era erakoa, Hondarribiari. Begira norabideak. Estriborrera. Denak estriborrera. Dagoen ipar ikutuarekin eta korrontea saihesteko, bueno, horixe agintzen du. Kaiku ere, nola datorren, eh? Kaiku lanean ari da gaur, eh? Bai, eta orain Kaiku eta Orioren arteko zera horrek. Epailea hor, epailea. Epailea tartean. Hori Hondarribiarentzat izan daiteke ona. Bai, begira, begira epailea, zera ateraz, eh? Bandera atteraz. Abisua. Zu estriborrera eta zu baborrera. Honen Bientzat izan da hor mezua. Eta honen normalean kalte biei egiten die. Bai. Kaikuri ari zaio, esanez. Garmari. Bai, bai. Irakoitz eskua altzaz. Bostera ere hor da Kaiku, eh? Kaiku airean dator. Orain bai du nahikoa tarte, eh? Hondarribiak bai errenta. 6-7 Kaikuri, 9 hori. Oriorentzat hauxe une kritikoa, eh? Hor eutsi behar diote, bai. Hori da. Hauxe une, begira, estriborrera nola agintzen dion epaileak Cristian Garmari. Orain Irakoitz bai, orain baborrera jo du. 10era da ba hori jo, eh? Bueno, bandera txuria den bitartean, ez da ezer. Urdinarekin orduan bai. Urdinak esan nahi du hurrengoan kanpora zoazela. Erne. Orain begira, eh? Ze norabide aldaketa. Hori orain bai. Equipo, escúchame, la hostia. Goazen atzea pareo, pareo. Hori Irakoitz. Garma. Bai, 11 segundo hor Oriorentzat momentu hau oso garrantzitsua da. Hondarribia joan da, Hondarribiak bi traineru eder baditu errenta hor du. Baina Kaiku Mikel Ziabogatik atera eta segituan 6 segundura jarri da. Eta orain hor doa eusten. Oriorekin izan duen, bueno, gerra kakotx artean hori tarteko. Orain Orio zulora, eh? Hauxe une txarrena oriotarrentzat. Kaiku ikusten dena da ikeragarri ondo bukatuz gaur. Oso estropada serio egiten ari da Kaiku. Bikaina. Hondarribia nagusi, jaun andreok, favoritoa zen. Orain kontua da zenbateko diferentzia. Eta gero Urdaibai dator, beste oilar handia. Hemen dira, ama Guadalupeko trainerukoak. Atento bizkarra! Erabili da! Sako pecho, erori zara. Erritmoa, zuloan orain, olatu bailaran, 36 palan. Kaiku koska sartu dio hori, eh? Bai. Bi traineru. Orio ez da onik atera. Hor kaiku eta epailea eta hor sartu den une hortatik ez du ezer onik atera Orio. Aizu, San Juan dagoela. Bai. Gainean, Oriok orain hirugarren postua. Orio eta San Juanen artean 4-5 segundu ditugu. Nik orain ikusten dudana da, Kaiku ez datorrela Hondarribia baino mantsoago. Momento de decidir. Momento marcar diferencia. Ziabogan lau ziren, 7ra igo da, eta orain hor datoz, 7-8ra. Goazen Hondarribiarekin! Barruraino! Aupa ekipo! Bat! Erori! Sei! Erne Orio sufritzen ari da. San Juan hirugarren posturako lehian txanda honetan. Bai. Ederra zetorren! Eta orain normalean atzetik datorrenak, aurretik ibili denari, koska hortxe olatu Hondarribia begira. Ez. Hay que aprovechar esta ola. Iragarri du Amunarrizek, bazetorrek. Argi Kaiku, argi Kaiku, bi trainerura datorreta. Bai, eta Kaikuk orain aukera du. Aukera du, Orio 15era da, aukera du, norabidea komeni zaion modura. Gehiago esango dizut, estriborrera jotzeko tarte gehiago du, irudi honetan garbi ikusten da. Bai, jakina. Hondarribiak ezin du nahi duen guztia estriborrera jo, uhartearen kontra joango litzake eta. Aukera garbia ikusten diot hor Kaikuri. Bai, bai. Orio eta San Juan atzetik, 15era Orio, San Juan 17ra. Orain, zer denek, guztiak nondi datozen. Korronte aprobetxatzera. Hortxe da, Garma, bere mutilekin. Hondarribia aurretik, jaun andreok. Begira zer esan duen Garmak, eh? Regaton, estropa egiten ari dela. Bai. Hor da Hondarribia. Lehen minututan burua galdu gabe lana egin du Hondarribiak, hori ere haien meritoa da. Kanpo kaldera irten direnean, puntetatik aurrera, hor agertu da Hondarribia. Tartea lortu, ziaboga ostean zabaldu. Eta orain Kaiku erantzuten ari da, baina beste bi aurkariak begira Orio eta San Juan 17 eta 18ra. Parean, Orio eta San Juan atzean, Erne hor burruka dago. Eta Hondarribiak orain beste trainerua sartu dio Kaiku. Ba, uf. Bai, hauek doaz uhartearen gain gainean. 10era. 10, oh, airean. Orain, hori oso garrantzitsua da. Orain minutu batean. Hemen dela Hondarribia. Minutu batean traineru osoa atera dio. Honekin dio, Amunarrize. Eta erritmoa, hasi da, ukabilka jotzen. Hasi da. 39 pala terdian uharte parean. Redondo San Juan Orioren aurretik. San Juanek 2 segundu hartu dizkio hori. Atzetik aurrera datorrenak hauspoa izaten du. Eta bestea kezka eta asmatu ezina eta erritmoa galdu eta Orio ziaboga arte bikain, han izan du gora bera arraun horrekin eta gero Kaikurekin, bueno, izan duen gora bera hori tarteko estropadatik joan edo atera edo Bueno, hor daude oraindik hirugarren posturako. Hemen ezin da amore eman. Segi, segi eta segi. Eta ohorezko txanda jokoan, eh? Begira zalea. Begira Kaiku seira. Argi Kaiku seira, 11ara ere ibilia da, eh? Bai. Orain uheran. Baina begira nora joan den Kaiku. Bai. Orain Kaiku. Hondarribia ikusten duen hurbi hori aprobetxatu egiten du atzetik datorrenak. Hori aprobetxatu egiten da. Gainetxea! Seguruko! Segi! 7. Zerbait jan dio. Pare bat segundo. 10etik gora ibili da. Orain, 7-8. Begira atzeko burruka. Begira atzeko burruka. San Juan eta Orio, Orio eta San Juan. Bi historiko hor lehian. Hemen Irakoitz Etxeberria eta bere mutila. San Juan Orio baino bi hiru bizkorrago. Orio ere larrituta 43 palan dagoeneko. Bahia barruan den denak. Hemen da Hondarribia. 260 metro falta ditu ama Guadalupekoa. Kaiku 8-9-ra. Hiru traineru dira. Oraintxe joaldia, eh? Ene. San Juan eta Orioren artean, ontzi bat arroxen alde. Nere kronoan, Mikel, 43 eta erdian Hondarribia. Beira, beira, beira. Dagoeneko moztuta dagoeneko. Jo. Bizi-bizi. Ergometroan bezalaxe. Egurrean. San Juan Orioren aurretik. Kaiku ere erantzuten ari da. 9. Hondarribik Kaikuri 9. Hemen dator Hondarribia. Hor da Ama Guadalupekoa jaun andreok. Hondarribia bai! 19 eta 24 Hondarribiarentzat. Kaiku! Bai bizkaitarra! Azkenean ia 11 segundo. 19 eta 35. San Juan. San Juan hirugarren. Bai erreka! Eta hori jo! 21era San Juan, 19 eta 45. Eta Oriok 24ko atzerapenarekin 19 eta 49. Hor dira zaleak, Hondarribiak denborarik onena lehenengo txandan, 19 eta 24, iragarkia jaun andreok berehala bigarren txandan, Tiran lehen kaletik, Donostiarra bigarrenetik, Zierbena hirugarrenetik eta Urdaibai laugarrengotik. Segunda posición provisional. Agur terdi berriro ikusentzuleok, Donostian gara. Donostiako banderaren 120. edizioa, lehen jardunaldia gaur, eta gizonezkoen lehen txandak emandakoa, hauxe izan da Hondarribia nagusi, 19, 24 eta 26. Kaiku bigarren 11ra, hirugarren San Juan 21era, laugarren Orio 24ra. Berehala bigarren txanda hasiko da, lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Urdaibai, eta uretan Sara Gandara protagonistekin aurrera. Joseba Munarriz daukat hemen aldamenean. Joseba, zorionak aurrena. Bai, eskerrik asko. Azkenean 11 segundoko bentaja bai, eta orain geldituko gara bigarren txandari begira, baina gauzak oso estu joan dira batez ere babesian, eh? Bai, ikusten zan gaur igual haizea pixka bat aldatu egin dula, eta unotik eta dositik pixka aurrengo tramoa bai zakatela pixka bat hobeto ateratzeko, pero bueno, burua galdu gabe, gure arraunketa landuta, itsaso zabalen ireki garen orduan hasi gera pixka muturra sartzen. Gaur jakin egun beste hiruak oso azkar aterako zela, gure aurkari oso fuerte dira eta hori demostratu dute. Zikin egon da kanpoaldean, ez da? Bai, zikinago pixka bat, pixka mugindu korrintak, itsasoa pixka hor zikin dago. Ez klasifikatuen bezala, baino oso pixka mugituta dago. Eta bueltan ere danak babesaren bila. Bai, denak babesa bila. Omen bakizu zer den. Azkenen bi largoia, bilatu behar duzu alden guztia treinu azkar jotzeko, eta beira, azkenen barrutik nahi dugun bezala egin dugu eta oso pozik horretikan. Hemen laugarren kale honetatik ateako da berehala Bermeo, Urdaibai, aurkari gogorra eta orain zer gertatuko zain gelditzen gara? Bueno, igual egotea berentzako, ez jaistia haizia eta ez deuse. Pero bueno, gu gure estropa egin dugu, saiatu gera eta aber orain beraien nola ibiltzen dian. Hurrengo igandeko bizi atetzea importante gaur izango litzake. Zorionak, eskerrik asko Joseba. Bale, zuei. Bizirik heldu azken igandera. Eta hori dio Hondarribiak lehen txanda irabazi eta gero hor badago elkarren arteko errespetu handia, Ibon. Erne, hastear da bigarren txanda. Lehen kaletik Galiziarrak Tiran, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Bermeo, hor bi bizkaitarrak, hirugarren da laugarrenetik. 23 urte pasa dira eta hemen da Zierbena berriro, bejon deiela, meritoa badute. Donostiarra orain, pixka bat atzeraxeago. Epaimahaitik. Hor, txukun ba, Txukun xamar. Hor lehen txandan haizearen bataz bestekoa, 6,4. Mendebaldeko ikutuarekin. Donostia dago. Bai, orain ezin dira lanera joan. Hori patroiek ederki egiten dute. Zer esan dion David Alvarezek, Adrian Meirari, berak emateko salida, babor espaldari, ederki ikusten du epailea. Argi, Hor dira lauak erne. 11 kilometroko abiadura du orain haizeak, 10-11, erne bandera txuria! Bandera blanca! Jimeno hori. Gorria! Bai! Balekoa. Hor dira ba! Hor ditugu laurak. Ea zein den branka aurretik sartzen bizkorrena. Lanzar 4, lanzar 5. Momentuz ematen du Bermeo Urdaibai, tostaren bat galduta. Bai, onegia, ez? Laugarren kaletik, bai. Laugarren kaletik gogoratu San Juan nola ibili den, eh? Bai. Lehenengo txanda. Ateratzeko haize honekin eta babesak gehiago du lehenbiziko eta bigarren kalea. Bueno, hemen da Tiran. Galiziaren ordezkari bezala hemen, Jose Angel Cambadosen kuadrilla, gorabeheratsua denboraldia, baina lortu du helburua. Ligan seigarren eta hemen sartu dira eta gaur aipagarria entrenatzailea Cambados bera kanpoan dala, Ibon. Hori da Cambados bera, Tomas Casas ere bai, veterano handia gaur kanpoan geratu dira eta gainerakoan izan dezagun, ba, kuadrillarik indartsuena edo, bueno, atera duela. Hemen Donostiarra, Jose Ramon Mendizabalen agindutara playofferako txartela lortuta, pausua eman dute, eta hor dira patroilanetan Ander Iriarte, hor dira Donostiarrak, momentu Zierbena estropadaren buruan, Tiran eta Bermeo Urdaibai segundu batera eta Donostiarrak bira. 43 palaterdian Donostiarrak, azken urtetako mailarik onen eman duen kuadrilla, dagoeneko playoffetarako sailkatua, eta iruditzen zait aurten beste itxura bat ere eman dezakeela. Eta hemen da Zierbena, momentuz Zierbena azkarrena da irteera honetan, segundutxo bat Tiran eta Bermeo hori, eta Donostiarrak ere hortxe ari dira, eh? Eusten, gogo. Zierbenak sailkatze estropada bikaina egin zuen, kupo helmugarik gabekoa, eta hor, bueno, mutilik fuertenak sartuta noski, begira, Juan Zunzunegi begira, Zabor espaldan. Gaur espaldatik, bai. Bermeo hori ari zaio pixka bat kostatzen, hau ulergarria da, eh? Hondarribik ere bere hirugarren kaletik, bai. Uhartetik pasa arte, ez du errenta hori, atzetik ibili da, eta ez du gero tartea lortu. Arraunean eta itsasoan logikarik bada, hau horren barnean sartzen da. Final! Final! Hemen bermeotarrak eta azkenean Nando Rua kokatu du hor Salsamendik eta hor Ruizen kaltetan. Hori da, Miguel Ángel Ruiz geratu da lehorrean, baita Basterretxea ere, Debarra, hirugarren tosta horretan estropada asko jokautakoa, gaur Mikel Azkarate ondarrutarra dugu, eta beste nobedadea, Zulaika handia, gaur lehorrean dela eta Mikel Ojeda brankari lanetan. Ez da erresa entrenatzailearen lana, eta horrelako egunetan eta dana begiratu behar da, eta azkenean klubarentzat onena dena hori egin behar da, hori egin behar da. Oso zaila, seguraski entrenatzaileek bizitzen duten unerik gogorrenetakoa, bai behintzat. Zierbena ederki eusten, eta Zierbena bere hirugarren kale horretatik, aizu, maila ematen ari da. Bermeo ja hurbildu da, Tiran bira, Donostiarra laura, 3 minutuko lana egin dute, eta konparaketa egiten badugu, aurrekoak hobeto ibili dira hor, hasiera hortan, eta bi oilarrak konparatzen baditugu, Hondarribia eta Bermeo, beste guztiek errespetu osoa merezi dute, baina favoritotzat edo denok jarri ditugu, Hondarribia estropada puntu hontan Bermeo baino segundutxo bat azkarrago, bat bi. Eta Kaiku izango litzateke, denetan azkarrena, Kaikuren lehen luzea, aparte izan baita. Harrigarria. Zierbena zoragarri ikusten zen arraunean, eta begira, Bermeo dagoeneko puntak libratu eta estropada buruan jarri da. Puntak libratu orduako. Kaiku esan beharko dugu lehen laurdena egin duela. Hor egin du, aparta. Bermeo orain Zierbenaren aurretik, segundutxo bat, Tiran hirura eta Donostiarra seira. Baina zer den, eh? Bi puntak libratu orduako, Bermeo dagoeneko estropada buruan nola jarri den. Begira, hauek ere bat depresarik gabe arraunean. Hala ere, konparaketan hor duzue datua, Hondarribia eta Bermeo, 2 segundu Hondarribiren alde. Eta Hondarribi orain aurrez Kaikuk markatutako denboretan dator. Ari da. Orain Bermeo gauza bat ona badu, Zierbenaren erreferentzia. Erritmoan ere presarik gabe. Erreferentzia denak eta lehen txandakoak, konparaketarako datuak badituzte. Orain datua gero kudeatu egin behar dira. Batzutan Datu asko izatea ez da beti lagungarri izaten, eh, Ibon? Begira, hortxe, estropada erdia izango da hori. Eta begira, lehen hor ikusten dugun arroka hori erabiltzen genuen, ez genbiltzan oker, eh? Garai batean ez genbiltzan oker. Bai. Lehen, begira, argi olatua, eh? Lehen Hondarribiak kanpora olatu bat hartu du, 3-4 segundo aurretik jarri da. 2 segundu ba orain, Bermeok Zierbenari, Tirani 5, Donostiarrak atzeraxeago, eta konparaketan Hondarribia Bermeo baino 3 bizkorrago estropada puntu honetan. Tiran bera ere, ez dabil lotsagarria izan behar nuen, eh? Ez. Aurten ikusi dugu, bueno, maila irregularrean eta bar, eta lehenbiziko luzetik, estropadatik kanpo geratuz. Zierben ari da, maila onean. Bai. Hemen bermeotarrak. Txapas Elortegi eta Nando Ruanketi. Goazen barrura! Sin sprintar, largo! Hondarribi eta Bermeoren artean segundu pare bat orain. Eta zenbat aldiz esaten duen Gorkak hori, eh? Sprintik ez jotzeko alegia, segi, segi, presarik gabe. Final, bota, bota, bota! Eta gaur palak ere, Mikel, txuriak ikusten ditut. Ez dut inoiz erabili bai, baina beltzak ere erabiltzen dituzte hauek. Final! Final terrible! Segundu pare bat orain Hondarribi eta Bermeoren artean. Eta Hondarribia Kaikuren denboratan. Barkatu, Hondarribi konparaketan bai Bermeorekin, ari naiz. Bermeo eta Hondarribiaren artekoan, 2 segundo. Baina zer diren Beti kontuak, eh? Hondarribiren alde, Zer lehen diren kontuak, txandakoen eh? Duela 2 minutu, 2 minutu terdi nahi baldin bada. Zierbena Bermeoren aurretik segundo bat zijoan orain 2 minutu terdian, 5 segundo azkarrago doa, Bou Bizkaia. Edo joan da. Eta estropada puntu honetatik aurrera, 6-7garren minututik aurrera, aurreko txandan Hondarribi izan da azkarrena. Hondarribik hor burua hartu du eta hor hasi da tartea zabaltzen. Ea orain Bermeo zer egiten duen. Puntu hontan 4 segundu Hondarribi eta Bermeoren artean. Eta txandan Bermeok Zierbenari 5 eta Tiran orain Zierbenaren parean da 5 segundora, Donostiarra 14ura. Sigue montao, va! Hori. Pozik doa, Gorka Aranberri. Zer, sigue montao, alegia kanpora olatuak hartzen. Jendeak esan lezake, nola ba olatuak hartzen? Bai, ondokoa itsasoa denean, olatutik olatura periodo handia izaten da, bailara nolabait esateko, eta olatu gainera igo, eta gero, korrontea pixka bat lantzen badizu, kanpora olatu hartzen. Gaurko periodo hori, gogoratu, 13 segundu ingurukoa dela. Konparaketan Hondarribi eta Bermeo Urdaibairen artean 3. Eta Tiran orain, hor, piztualdian. Eta Bermeo orain, Mikel, txanda hausten. Orain bai. Begira, aurreko txandan, Hondarribik, Kaikuri eta hori 4 ziabogan. Orain, gauzak asko aldatzen ez badira, diferentzia hori gora joango da, 10 bueltan, izan daiteke, Ibon. Bueno, ba, 5 segundo Hondarribia eta Bermeoren artean, abantailatxoa. Bada, izango ez da ba. Hondarribia oso ondo etorri da, haize kontuak baldin badira, ez dakigu, orain kontra daukatena, gero alde, izan dezakete. Bermeo bere txandan, aurretik, 8ra Tiran eta Zierbena. Donostiarrak 19ra. Minuto y medio voy. Vámonos! Begira nola ekartzen duten, eh? Etzan da buka, etzan da buka nola zeinen ondo, etzan da buka nola egiten duten. Aurrea garbi, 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 garbi aurrea. Hor dira ba, Begira, begira, begira. Bermeotarrak estropadaren burua. Abeneko, al cuello. Ojeda gaur aurrekalari. 9:43, Ziabogan Hondarribiak. 9:43 lehen txanda. Ea orain. Begira Gorka, ze indar egiten, eh? Dantzan bezala. ¡Quietos atrás! Tírate. ¡Tírate! 20! Oraintxe. 5 segunduko errentarekin hasiko dute maniobra. Kaltea esan nahi dut hauek 5 segundu gehiago Hondarribik errenta. Oraindik ez die ezer esan, eh? Bueno, guk behintzat ez dugu entzun. Bat! Orain 4. 3. Zer den, eh? Erreferentzia txarra, esan ez? 70 metro, hortxe dira. 9:43, argi Ojedari abisua. 9:43 markatu du Hondarribia. Hortik gora. Argi, argi. Hor dira. Ea bali. Bermeotarrak. Balekoa, ea irtera. 9:48, 5 segundo gehiago. Atzetik burruka dago. Lehen kaletik galiziarrak, hirugarrenetik Zierbena. 10 eta 11ara. Eta hor dator Donostia orain. Maniobra osteko datoa. Hondarribi eta Bermeoren artean 3 segundo. Bueno, ba, joera oso Hondarribi lehen txandako garailea. Oso garrantzitsua izaten da joera, eh? Joera, bueno, moztekoa behintzat. Bai, Ziabogan 5 ziren. Bai. Orain, esan beharrik ere ez dago, Gorkak nahi duen tokira joateko aukera izango du. 3 jaitsi da tartea. Lan erditako sailkapena, Hondarribiak 9:43 lehen txandan, Kaikuk 9:47, Oriok 9:48, Bermeok 9:48. Nola aldatu den gero estropada Kaiku eta batipat Oriorentzat, baina hor da datua. Gero, San Juan Zierbena Tiran eta Donostiarra. Orain, zuzen zuzenean, bizi-bizian, hor da datu hori, hor da sailkapena, baina Bermeo tartea, 5eko tarte hori 2ra jaitsi du. Hondarribi eta Bermeoren arteko konparaketan 2-3ko diferentzia dugu. Ba, Ibon, niri hori da datua. oraindik 11 minutu eta 15 segundu oraintxe, baina oso esanguratsua iruditzen zait. Resiste! Ai! Con esta, con esta. Eta gero bestea, San Juan eta Zierbenaren artean, ohorezko txandari begira, borroka hortan sartzeko zerari begira, 4 segundu San Juanen alde. Final! Final! Bizi-bizirik hemen lehia. Bermeo segundo batera. Segundo batera Hondarribiarekin konparaketa eginda. Zuek maniobra duzue berriro. Poz-pozik Aranberri hau Kontxa da eginez. Hola del arco, Estibón! Begira, begira. Mucho rebote. Ai! Zer den, Rebote handia, Zer den, antzeman du hor patroia. Hori, entzutea bakarrik kalte egiten ditara. Bai, exhibición! Ba, hau hasi da piztuten Gorka. Oso pozik doa. Barne lineatik informazioa ere izango du. Alditzan 5 atzetik, orain bat bakarrik. Baina, kontua da, Mikel, oraindik ez diogula entzun. Behar bada esana izango du, eh? Ea noiz hasten den esaten. Hondarribiarekin ze diferentzia. Buena señal, sigue. Ondo animatzen, animatu, animatu. Mezu positiboak. Estirar! Estirar, chavales! Ágil! Ahora! Estirar, besoak luze luze egin, bizkarra atzeraino eta gero besoak bildu. Tiran eta Zierbana erori dira, ¡Bola de bandera! 18ra. Donostiarrak 32ra. ¡Poli campeón! Orain zikin unea hor, aurrea zikin. ¡Ay! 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 Terrible Versailles! Favoritoak. Bakoitza bere txandan nagusi, Ibon. Hondarribiak ondo irabazi du lehenengoa. Eta bigarren txanda honetan ere jadanik erlojupeko lanean ari da Bermeo garbi. Ederra doa, ederra doanez. Eta Tiran 20ra. Begira. Donostiarrak 33ra. Hor ikusi da nola egin duen salto bezala ontziak batzutan gertatzen da olatu zikina bizi-bizia edo aurreko olatua jo, hori izaten da txarra. Hemen 6 minutu pasatxo falta dira eta lehen txandako garaileak Hondarribiak Bermeori bat ematen du bizi-bizirik joango direla biak bigarren jardunaldira, Ibon. Oraintxe pare parean. Ikusten dena da giro oso exigentea dagoela barruraka ere, eh? Hola larga, chavala! Hola larga alegia ez dala olatu bizi-bizi hori segituan montatzen duena eta azkartzen duena. Ohorezko txandari begira esan daiteke, estropada puntu hontan Orio San Juanen aurretik zen, baina gero San Juan izan da hirugarren eta Zierbena eta Tiran ematen du ez direla aurkari izango. Gauzak asko aldatzen ez badira behintzat, kontsolazio txandara joango direla. Pare parean, ikusi goian, kronoaren azpian, Hondarribi lehen txandako garailea, Bermeo. Resiste, babón! Bestea begira, Oreka hor. Patroiak nola ikusten duen, eh? Urgul eta Santa Clara tarteko tarte. Hori 14. minutuan, pentsa han kanpoan. Ai, Mikel, Mikel, atzea! Errez atzea! Ematen du Bermeo oparian, Bai, bai. baldintzak aprobetxatuz eta bar, errekuperatzen ari dela eta ematen du aurretik jar daiteke. Baina gero bate daki, agian, baldintzak pixkat aldatuta eta bahia barruan ere ikusi izan ditugu Bai. ustegabekoak. Eta ez dakit, Hondarribia Ziabogatik atera eta segituan jarri da buruan, gero bere txandan, bigarren erdian Kaikurekin da hori horrekin ta badia barruan orduan eman du. Bukaeran eman du egurra Bukaeran eman du. Hondarribia. Bukaeran. Bukabilka orduan eman du. Zierbena eta Tiran ez dira lehen luzekoak, eh? 21 eta 22 segundo galduta. Donostiarra bere estropada egiten, Donostiarren helburua aurten badakizue hemen bai, baina play-offean dago, play-offerako sailkatu dira, igoera nahi dute. Gogoratu Meirak uko egin diola, ez dela hor arituko. San Miguel Ligarako Apobrado Karaminan gonbidatu dute, aukera duelako Galiziako hirugarrenak, bihar erantzuna. Hondarribi lehen txandako garaile, Bermeo bigarren txandako nagusi, hipotetikoki konparatzen ari gara biak parekatuta. Begira nola Hirugarrenak Kaiku eta gero San Juan izan da. Eta ematen du Kaiku eta San Juan izango direla bi handi hauen aurkariak ohorezko txandan datorren jardunaldian igandean. Zierbenak 4 segundu errekuperatzen ez badizkio San Juani. Beste detailea, Hondarribia pixkat estriborrerago etorri da. Alegia bosgarren kalean bezala. Gorkak oraindik kaleari eutsi egiten dio eta gero nahi badu Badu aukera gero, badu. badu aukera. ¡Largo! Eta lehen Zierbena aipatu duzu, Mikel, estropada eremu honek ikeragarri zigortzen du. Bueno, nahi baldin bada bere erritmotik atera, eta hasieran gehiegi jotzen bada, gero etorrerain egiten da luzea. Begira Izortz Zabala, datoak pasatzen seguru bere taldekideei. Hor, harrigarria, empate. Oraintxe. Begira orain, empate. Oraintxe aurreneko aldiz. Empate. ¡Atrás! ¡Lasai! Lasai, Lasai eskatzen du. Gorka Aranberri. Luze, poli ahora! Ez da txarra hori entzutea, eh? Ez da txarra hori entzutea. Atzetik ohorezko txandari begira, San Juan eta Zierbenaren artean. Hor badira momentu hontan 6 segundo. Eta Zierbena eta Tiraren artean, hor duzue, beste bat bi. Begira zeinen zikina, ze errepunpa egiten duen hor. Begira konparaketan, datua orain Hondarribiaren alde. Beste bat, eh? Nik uste dut Hondarribiaren amaiera, uhartetik barrenera oso ona Oso ona izan da, bai. Besteekin alderatuta behintzat. Bere txandako aurkariekin konparatuta, hor tartea handitu egin du. Ea zer egiten duen orain Aranberri. Oainek! Oainek! Orain bai, orain bosgarren kalera sartu da Bermeo. Poli, vamos! Vamos, nivel, listo! 17 minutuko lana. Beste bi falta dira. Hondarribiak 19 eta 24 erabili ditu gaur. Hiru itsasmilak egiteko. Orain aurreneko aldiz, segundo berean, baina Bermeo aurretik markatzen du. Begira Gorka Aranberri, eh? Hartu du keinua honek. Begira, begira, begira. Ea ba. Praeraren oraintxe igo da gora. Zierbena eta Tiraren artekoa ez dago erabakita, eh? 26 eta 29, 8, 2 segundo Zierbenaren. Bermeo begira, olaturen batekin, eh? ona dau, momentu oso ona. Olaturen bat edo hartua izango du. Hala ere bandera ez da erabakiko gaur, eh? Hori garbi dago, Ibon. Ez, ez, bizi-bizirik joango dira, seguru. Eramango du agian horrela, baina ontzi bada, 3 segundo. Eta laster lertzera, laster lertzera. Orain lau. Ea abisua. Orain motorra agertu behar dago. Ene, badia barruan airea egiten. Aberia. Ene. Minuto. Bai, orain bai, eh? Minutu bat, Orain. minutu bateko lana dio. Ahí ba mutilak orain, egingo dute. Bai, baina Hondarribia ere hor ondo ibili baita. Bai, bai. 3. A ber, eh? Zer dion? Erlojupeko lanean Urdaibai. Zor datua pasatzen. 3, 4, hor dago tartea. Hondarribi lehen txandako garailea, Bermeo bigarren txandako nagusia. Begira, Bermeok Zierbenari minutu erdi. Erreferentzia kudeatzea, eh? Nik orain entzun diot aurreneko aldiz, 3 eta 4. Orain ari da zenbakiak orain ari da. Orain, noiz, komeni zaionean mutila bultzatzeko. Zer egingo du ba? Orain bai, venga, ergometroan bezalaxe. Bihotza lertu arte. Hemen atzetik, Jimeno bere mutilak animatzen. San Juan ohorezko txandara, eh? Bai, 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 hori nahiko garbi dago. Eta Bermeo kronorik onena markatuko du 150 metro. Bermeok Hondarribiri 4. Hor dira ba bai, bermeotarrak. Hondarribik markaturikoa 19 eta 24. Hor da, hor da, hor da. Bermeo. Azken txanpan, bai, 19 eta 22. 2 segundo azpitik. Bai, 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 estu dago hau. 2 segundo azpitik. 19, 22, 42. 1 eta 84. Errepasatu egin behar da, baina tartea txikia. Traineruaren 3 laurden. 19:22. Hondarribiarren denbora. Zierbena aurretik. 19:24koa izan da, Bermeok 19:22. San Juan ohorezko txandara. Hemen Zierbena. San Juanek 19:46 eta oso garbi goitik hauek. Oriolloren atzetik. Oriok 19:49 egin du, Zierbenak 19:53, Tiranek 19:57, Donostiarrak etorriko zaizkigu orain, Donostiarra falta dira, eta jaun Andreok goi mailako jardunaldia ikusi dugu eta hurrengo igandekoa ere ez da ez makalagoa izango. Hor dituzue Donostiarrak 58ra, 20 eta 20. Bermeok 1:84 Hondarribiri, ea zer dioen Izortz Zabala, bermeotarren ordezkariak. Egun on, zorionak Izortz, denborarik onena. Bai, estropada ona egin dugu, arraunin ondo ikusi jotaz mutilek, eta bueno, hor emozio handiz egon da, Hondarribigaz batera denbora askotan, eta bueno, azkenin geure alde izen da, baina bueno, segundo bakar bategaz hor ez dago alde batera edo beste izeti, hemen beste estropada bat dago. Bueno, ibili zarete bukaera hortan 4 segunduko abantailarekin eta azkenean bi eskas, irekia dago, guztiz irekia dago lehia. Hori bai, hori zuen alde dago, 1:80 hori. Orain bideo finisharekin zuzenduko dute. Bai, hori bideo finish ikusi behar dugu, ja denbora horrek G P S-ik, ba, bueno, azkeneko momentuan, momentura arte 4 segundo emon dabe eta bat-batien bira bajatu da, eta bueno, ikusiko dugu. Baina bueno, hemen dana dau irekitze, zeitxik, Kaikuk be oso estropada ona egin dau, San Juan be hor dago, ikusi dugu zelako maila emon daben beste traineruek, eta bueno, nahiz eta gu aurretik ipini, baina 1:78ko alde hori ez da ezer. 1:78, barne lineatik eta pasa digute datoa, eta Izortzek ere ikusi du hemen lankideek paperean jarritakoa, ez dira 2 segundu, bada zerbait. Egia esan, estropada honetan, halako datu zorta, segundu guzti horiek kudeatzea zuentzat, patroiarentzat, ez da txantxetako lana, ez? Nolako mezua eman mutilei, zu patroia izan zara gainera. Bai, bueno, argi egon da, ez? Ze datuk emon, ba, alde batetik norabideak eta beste alde batetik denporak, ez? Nik, bueno, ametik aurrera eskatuko neuke sailkapen estropada horrek zeozetarako gehiago balio izatea, ez? Eta txandak horren arabera antolatzea, ze gero hor suspikazia asko sortzen dira, zehitxik zuk abantaila eduki duzu, beste abantaila, ba, bueno, ia sailkapen estropada horrek horretarako balio badau, ba, suspikazia horrek kentzen duguz. Ea ba, ohorezko txanda handi bat badugu eta onenak eraman dezala bandera. Eskerrik asko, Izortz. Zuei, eskerrik asko. Bueno, hondarribiarrak ere hementxe, bigarren hautagai nagusia, elkarren arteko agurra bostekoa eman diote eta balio du horrek. Frantxis González Etxabarri, zorionak, estropada ederra egin duzue, txanda ondo irabazi duzue eta bizi-bizirik heldu nahi dugu esan du Amunarrizek, estropada amaitu bezain azkar, ikaragarrizko bigarren jardunaldia datorkigu, ezta? Egunon. Egunon, bai, halaxe da, ez? Ikusi dugu estropada handi bat, bi taldeek gure onena eman dugu eta bueno, ikusi da, ez, denboratan biak oso denbora ona egin dugu eta diferentzia oso txikiak dira. Arrisku bat bazegoen biontzat, ezta? Eguraldi aldaketa, txanda dala, ez dala, hobeto lehenengoa, bate daki, ez? Azkenean, nolabait bizi-bizirik zoazte, errentatxo Bermeotarren alde, igandekoa ikaragarria izango da, denboraldi osoan zehar bezala, ez? Bai, hala da, ez, denboraldi guztian hor egon gara, ez, bata egun batean aurretik, bestea besteekin, baina diferentzia handirik gabe, eta oraingoan ere bai, ez, lehenengo jardunaldi honetan ez da ezer erabaki, bai ikusi da, bai bi favoritoa, ba, maila eman dugula, denbora onenak egin ditugula, eta bueno, bizirik gaudela, bai, eta hori zen gure helburua, ez? Diferentzia handirik gabe joatea bigarren jardunaldi horretara aukerarekin, eta nik uste dut aukera guztia mantentzen ditugula. Oso ondo, ba, eskerrik asko Frantxis, zorionak egindako lanagatik. Ba, eskerrik asko. Bueno, ba, goazen orain uretara Sara Gandara dugu, Bermeotarren patroiarekin, aurrera Sara. Hostia. Garaipenaren keinua eginez, mutilei Gorka Aranberri zorionak. Eskerrik asko. 2 segundoko abantaila Hondarribiari, ez dakit nola bizi izan duzun zuk barrutik estropada hau. Ba, bakarrik joan gea. Neska ziago arte, baliza pare arte referentzikin da joan gea, hortxe segundu bat atzetik ginala. Zea, baino guk guria emer genula bagenekigun, kontrarreloj bat emer genula bagenekigun. Referentzi gorgen eskan aldamenen, baino ez dia fiable, hemen Kontxan danak ateatze eskopeta hau da. Eta ba nik guria behar ginula. Tokatu zaigun kalia eginda aitzakik ez genekan, baino hoxe, lehen ostegun egindako sorteuan, ba, inorren nahi ez zun tanda tokatu zitzaigun, halaxe bakarrik egin dugu arraunen, eta kriston lana egin du taldiak, kristona. Estropada oso desberdina ikusi dugu egia esan babesean eta gero itsaso zabalian, ez da? Bai, hemen barrun da baria zeon, haizeak asko jotzezun, baina, bueno, han kanpon da mugimendu handia zeon, olatu baga handi honek, rebote handia uste dugu hor kanpon, eta arraun girua zeon, arraunen asko iteko itsasua zeon, eta gaur halaxe egin dugu. Fetxa hauek eskatzen duen bezala, errestropa hauek eskatzen duen bezala, ba, guk nik uste maila eman deula. Konforme, gaurko estropadakin orduan, Gorka? Bai, konforme. Ben beti gustatzen zaigu aldeek zenbat eta handio izan, hobeto, baino aurretik jutiak asko esan nahi du. Beti firmatu ginen aurretikan gehatzia eta halaxe gaude, eta orain astia ondo pasa, deskantzatu ondo, mutila pasara ondo hartu du, eta berriz hurrengo igande prepatu eta berriz etorriko gara hemen. Ohorezko txanda nahiko polita gelditu zaigu, eh? Bai, azken urtetan repetitzen garen bezala, ATKeko aurrengo laurak, ba, hemen finalen sartu dira. Zeo zergatik da regularia dian liga eta honea punta puntan ailegatzen talde hauek, ba hementxe maila iguala emate de, maila hobia igual emate de, eta hortxe bilatuko gara hurrengo iganden laurok. Zorionak, osatu. Eskerrik asko. Hemen gure armailan beste protagonista bat kai aldean ere berehala Xabier Anduezarekin gehiago denbora badugu ordu bat eta erdiak arte jarraitzeko asmoa dugu eta Pedro Maria Mando hementxe da, pozik, kaiku bikain bat ikusi dugu, eguerdi on. Bai, bueno, gaur ez, beste ostegunen moduan gaur bere maila eman du, ez da? Nik uste batez ere lehenengo luzea oso ondo hor, 6 minututan buru izan garela, eta pixka bat motivazioa, Edo beste aldetik, ba, beste inolako presiorik gabe atera gara, eta, bueno, gure estropada horita dezente, eta poparian ere dezente, de segundo apurka apurka galtzen, bai ez bat batean hola 3-4 segundo, uste dut jende nahiko regular egin da bere estropada. Bueltako luzean, Kaiku Orio Kaiku, hor ibili zarete, eta zer ikusi duzu zuk, ze iritzi duzu? Bueno, momentu batean hor telebista eman danen, guk hirugarren, laugarren hor mugan, egon gare, eta uste dut, arbitro antxe bertan egon dala, bai guri, baborrera bialtzen, baina ez dut ikusi inolako trabarik, agian distantzia hortxe zegoen justu, baina kaltea ez dakit egoera agian bai botatzen edo gertu izan dugula Orio, baina arbitro egon dalan, nahiko gertu kontrolatzen, eta bueno, zuzentzen guri nora joan behar ginela, guk etorri gara justu horretan, hiru laugarren kaletik. Guk hemendik esaten zeurei ezartzeko laugarren kalean, ze ondo getozela, ba zirudien, oleatu bere hartzen, etorri garela apurka apurka, distantzia ez genuen galtzen, eta bueno, ondo. Bueno, azken galdera, erronka orain zein da, ohorezko txandan bai, nolako helburuekin datorren iganderako? Bueno, ez dakigu ze denbora izango da, ez da? Orain hemen iraultzeko hau behar zen, bueno, eguraldi txar bat oleatuak edo zeo zer, hemen ematen du hor bi oilarrek aurretik dabizela, hori inolako zalantzarik gabe, eta beste errepikatzen da ligan gitxi gora bera agertzen dana, ez da? Guk hasieran sinatu egingo nuke hirugarren postutik, baina ia zeo zer baldintzak aldatzen badire, ba beste erronka bat daukagu. Oso ondo, eskerrik asko Pedro Mari. Kaikutarren balorazio hori eta bagoaz, Portu aldera Xabier Anduezaren eskutik, Mikel Orbañanosekin aurrera. Hementxe da Mikel Orbañanos, Hondarribiako prestatzailea. Mikel, bueno, zuen txanda irabazi duzue, gero Urdaibai Ziabogan bost atzetik, baina bukaeran aurretik da, tarte oso txikia hala ere. Bai, egia, bueno, lan dana egiteko ez, oraindikan aurkari handi batzuk elkartu gea eta egia esan, ba, bueno, oso garesti izango ba, bandera hau irabaztea. Eta, bueno, esaten ari zian referentzikin, ba, ikusia, ba, Urdaibai ere barrua ondo etorri gala. Ez dakit, estropada oso ezberdina, lana ezberdina izan da gaurkoan, juterakoan eta itzultzerakoan? Bueno, egia da, ba, bueno, Kontxako estropadak badula bere berezitasuna eta kanpoakaren lan handia egin behar izatea, gero barrua etortzeko, baina, claro, dena eman gabe, gero barrua etortzeko lan handia izatealako. Eta, bueno, saiatu gea guk gure lanik onen egiten, da iruditzen zait nahiko txukuna ibili geala. Bueno, bakoitza bi oilarra, bakoitza txanda batean aritu dira gaurkoan, datorren astean bata bestearen ondoan, tartea oso txikia, dena airean, estropada teorian behintzat ederra espero dugu. Bai, hala da. Arraun jarraitzaileentzat behintzat ikusteko moko estropada. Eta gutzak ere iruditzen zait, ba, bueno, polita egongo dala, eta, bueno, azkenen garaipena irabazten duna behintzat, ba, oso pozik bukatzeko estropada. Eskerrik asko. Venga, zuei. Hementxe protagonista gehiago, Arraraz jauna hementxe da, San Juandarren presidentea, neskek eman diote lehenengo poza, errentatxoa, mutilak ere, hortxe azkenean ohorezko txandan, egun on, zein da zure balorazioa, Xabier? Ba, ona, ona. Guk bagenuen hona etorri garenean, nolabait zenbait helburu markatuak eta oraingoz horiek bete izan ditugu, ez? Nesken txanda zan ahalik eta onena egin, zorionez ere bai errenta txiki bat badaukagu iganderako, eta hori izan, ez, bilatzen genuena, bizirik atatzea eta aukera baldin badago gure alde, ba, noski. Badakigu burruka izango dala datorren igandean, nire ustetan txandak irabazten duenak harrek eramango du bandera, ea guk hala dugun, eta nik uste dut joan dan urteko berdin-berdina dala, joan dan urtean ere errenta txiki bat bagenun, eta ea gai gean hori aurrera eramateko. Eta mutilekin hori izan, ez, ohorezko txanda zan gure helburu nagusiena, eta nik uste dut pixka bat ikusi da, ba, zergatik San Miguel Ligan ere bai laugarren postu hori guk daukagu, ez, azkeneko 6 astetan nolabait erakutsi dugu ba, maila bagenula, eta beraz nik uste dut benetazko laugarren postu hori guria dela. Igandean, ohorezko txandan, ba, pozik eta burrukatzea. Kosta egin zaizue, gizonekin ari naiz orain, lehenengo luzean, alderantziz gero, bigarrengoan, ba, gai izan zarete azken metro horietan hori ere gainditzeko, ezta? Bai, bai, ohizko ez dan bezala, ez, brankas gaur ez gera jun. Ba, pentsatzen dut lehenbiziko golik kalea eta bigarren horrek bazula abantaila txiki bat igual brankas joateko. Gertatzen dena gero, ba, bueno, bigarren luzean, poparian, ba, horrek ematen zituen pixkate, hirugarrena eta laugarrena. Hori da zozketa ematen dizuna, baina bai, errenta pixkatxo bat galdu dugu ziaboga hortara, baina ziaboga beti irten eta berehala poparian oso ondo etorri gara, eta gehien bat azkeneko puska, ez, uhartetik aurrera gai izan gea arraunkera hori luzatzeko, olatu txiki horiek hartu ditugu eta gai izan gea zorionez hori hori hartu eta aurreatu eta 3 segundo horiek errenta atatzea. Oso ondo, ba, eskerrik asko eta marea arrosa, ez? Ikusiko dugu berriro datorren igandean. Bai, gaur ikusi da, baina igandean badakite horre bai arroxa koloria nagusi izango dala. Uhartean ere bai hala dugu, ez? Bai, bai, Nere bai. laguna kanpak jartzen duna urtero eta badakite igandean ere bai ez digutela hutsik egingo. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Arrara jaunaren azalpenak eta Sara Gandara barne lineatik adierazi didate Salsamendi jaunarekin dela aurrera. Hemen aldamenean daukat, ez dakit konforme edo zer, Jon, gaurko estropadarekin. Ikusten zaitut hola pixka bat pentsakor edo? Bueno, pentsakor denborak emate ez dizkigulako, baina ikaragarri kontentu no. Mutilak ikusi ditut arraunen, arraunketa espresatzen eta konpetitzeko era espresatzen mailek handienean. Asko gozatu dut ikusiz nola izian gauza egiten, baina asko sufritu dut ikusiz eguerdia nola jarri dan. Oain guk denbora honen egin baldin badugu behintzat, bate baino gehiago esango kale honenetik eta txanda honenen ibili geala, baino nik uste dut pixkat bakinak bakila bi gauzak alderantziz izan diala, eta ikaragarrizko lana egin behar izan deula gaur denborik onen egiteko. Aurreneko txandan Hondarribiak halaxe egin behar izan du, bere zailtasunak izan ditu, batik bat aurreneko estropa laurdenen denbora asko galduz, nere ustetan kalian eraginagatik, baino eta horrek desgastea handia ekartzeu gero buelta on bat egiteko. Gure lanei dagokionez, esaten dizut, ikaragarri kontentu, gozatu egin dut ikusten, baino sufritu egin dut referentziekin eta pixkat guardia nola jartzen naizan ikusiz. Gezurra dirudi, baino momentu hontantxe iruditzen zait giro hobia dola guk tanda egin deunen baino. Baina, bueno, bajamarra oantxe da eta holaxe izatea gauzak. Azken finen, ez dakit segundo bategatik, o hirugatik, o bosgatik, zenbategatik da, baina aurretik gean bitarten oso gustora, baina batik bat uretan ikusietenakin nola lan indeun, hitza ez da gustora entrenatzaile batek ez dakit ze esan dezake, baina zuk erakutsi nahi dezuna egiten dutela ikusten dezunen, ba sentitzen dan zera hori. Sara, emaiozu datoa, 1:78, 2 segundutik bera, 1:78ko errenta Hondarribiri. Ofiziala al da lankideak. Paperean ez digute ekarri oraindik, baina pantailan hori dugu. Zuzendua ofizial, bai. 1:78. Errenta. Edonola ere, aurreko osteguneko zozketak ekarri zuen hori, ez? Txanda ezberdinen aritzea eta datorrenari begira berriz ere oilarrak aldamenean. Bai, ba, beste final bat, udara guzti bezalaxe. Ligan sailkapenen aurre egiteko estropadaz estropada planteatze deu, jakin bakigu aurre egiteko irabazi behar deula, ze aurkariak irabazte ez duenen bigarren geatzea normalen, eta estropak irabazi gabe ezin da liga irabazi, estropak irabazi gabe ezin da kontxa irabazi. Eta gaur bezalaxe bandera nahi baldin badegu hurrengo iganden da irabazi beharko dugu. Abantaila bada, 2 segundo, baina ez nahikoa, ez da. Inoiz ez da fiatzerik. Ez, behin estropada bukatuta, hori baino gutxi atera baldin badizue, ba gaurkoagatik irabaziko genuke. Baino hasiera baten ez. Baino nik uste dut gure margena gaur, denborak esaten duna baino gehiago gaur uretan indeun lana izan dela, nere ustetan behintzat. Zorionak Jon, gozatu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur. Salsamendi jaunaren hausnarketa eta Arostegi jauna hementxe dugu. Ea oriotarrek nolako balorazioa egiten diguten gainera epaimahaira ere hurbildu dira eta pentsatzen dut, Kaikurekin hor bigarren luze horretan gertatutakoa edo izango dela kezka honen gai. Arostegi jauna hementxe dugu. Eguerdi on berriro, zer diozu, zer gertatu da hor, zein da zuen ikuspegia? Bai, eguerdi on. Bueno, ba, ikuspegia jakin nahi dugu, ez, joan gea estropada bukautakoan berehala epailearengana, bueno, ikusi dut irakoitzen nola reklamazioa, edo, bueno, behintzat epailearekin egon dan eztabaidan eta gu joan gara eskatzera behintzat, aber G P S-ko imaginak ikusi dezakegun, noiz sartu gara, esaten digute, nor egon dan, liskarra egon dan momentu, bueno, liskarra, elkartu garen momentu horretan ja kaletik kanpo garela, baina nei Irakoitzak esaten di ziaboga emanda segitun, Kaiku berehala etorri dala gure kalera eta berak uzten jutzi behar izan duela, Kaikurekin, ez, tirabirarik ez izateko. Orduan guk eskatzen duguna da, G P S-ko imaginak ikustea, eta hasieran esan digute ez daukagula eskubiderik ikusteko, G P S-ko imaginak ikusteko, inpugnazioa sartu behar dugula, 1400 euro jarri behar ditugula, eta nik uste dut hori, horrekin ez gaude ados, ez? Nik uste dut, hori baino eskubide gehiago baditugula arraun elkarteak, eta hor ari gara itxaroten mesedez, aber uzten digute G P S-ko imajin horiek ikusteko, eta hortik aurrera gu baloratzeko zer inpugnatzen dugun edo ez dugun impugnatuko baloratzeko, ez? Badakit azkenean alperrikakoa izango dela, eta guk ez dugu nahiz dare izugarrizko liskarrik sortu, baina mesedez behintzat nahi duguna da, imajin horiek ikusteko eskubidea eduki nahi dugu. Argudioak mahai gainean izan eta gero, erabaki hartu. Bueno, kirol ikuspegitik, hori ere kirola da, jakina, baina, kaltetuak hor, behar bada, gertatu den hori gertatu eta gero bigarren luzea nola bukatu den eta San Juan aurreratu dela, ikusita, hor, minutu horietan, galera bai, ez? Bai, garbi ikusi da. Hortikan, momentu hortatikan ja estropadatik atera gera, gauza bategatik edo besteagatik, eta hor galdu dugu, ez? Lehenengo luzea ikaragarria egin dugu, Kaikurekin borrukan, Hondarribiakin 3-4 segunduta sartu gea ziago gara, bueltataz berehala Kaikuri ere aurre hartu diogu, eta hor bukatu da estropada gurekin, ez? Ba, genekin, bueno, pentsatzen genuen kanporaka bata eta bia hobeagoak izan zitekela, eta bueltako garbi ikusi da nesketan ere, lautikan oso ondo etortzen zirela, baina hori, ez, hor gure estropadatik kanpo atera gera eta zoritxarrez, hor, ja hortik aurrera, beste estropada bat izan da guretzako. Oso ondo, eskerrik asko Iñaki, eta ea epaileekin, jarraitu hor, berriketaldi horretan, gehiegi berotu gabe. Hori da, saiatuko gea. Venga, eskerrik Eskerrik asko. Bueno, protagonista gehiago berehala gurean, Joseba Fernandezekin da Xabier Andueza. Joseba Fernandez, bueno, irrifarrak, arrosen artean, ohorezko txandan zorionak. Eskerrik asko. Bueno, juteko ez omen zegoen bat ere ondo zuen kaletik eta hala ikusi dugu, Ziabogan atzetik, oso atzetik esango nuke gainera, baina gero buelta ederra egin duzu. Bai, bai, gure baza zen. Ba, genekin kanpoak sufrituko genula, batetik eta betik oso arriskutzen zan, korrente tiro hortik da, eta guandik, maregia serio jaisten ari zan, eta, bueno, aguantatu beharra zeon hor. Ventaja pixkat hartu salida, baina berehala joan nintzaigu horregatik. Eta joan gea hor, saiatzen, hori, estropatik kanpo ez geatzen, ez? Eta, bueno, bapatian ziaboga eman da beriala ikusi dugu hori ezin zula, o behintzat ez zala juten, kanpoaka bezala, eta beriala, bueno, heldu horri, heldu jo horri, eta pixkanaka joan gea murrizten, eta zorionez, azkenean eman digu, ohorezko txandan sartzeko, eta gure urteko helburu guztia, borobiltzeko, ez? Hala ere ziabogan esaten nuen nahiko atzean, Joseba, buruz ere indartsu egon behar da, Orio 9 segundu aurretik zegoela, hirugarrena zen, zuek azkenak. Bai, bai, hala da, hala da. Komplikatu egin zaigu kanpoaka bidea eta ezin izan dugu hobeki egin. Baina esaten dizut, berehala hasi gea baruraka, olatu txikiak hartzen eta horrek pixka ari bat eman digu, Bizitzari bat, eta bueno, bueno, hemendik Igeldotik parian ikusi jau ja Irakoitzei patroia eta ja genekanakin ba, boten gea eta helmugaraino. Bueno, Kaiku Urdaibai eta Hondarribiarekin batera ohorezko txandan, jakingo duzu 2 segundu baino gutxiago tartea dago bi oilarren artean. Ze estropada espero duzu? Batek daki. Baina kaleak zerikusi izango du, baldintzak zerikusi izango du, eta, bueno, oraindik aste bete lan egiteko, buruak bere tokian jakin izateko mantentzen, presioa kudeatzeko, eta gauza asko handik egiteko, eta ez dut favorito argirik ikusten. Eskerrik asko, Joseba. Bale, ba. Joseba Fernandezek ez du favorito argirik ikusten. Zer esan duen, kaleak Favorito argia zuk ikuste al dezu, Ibon? Ez, baino nik behintzat ez. gauza bat dakit. Joseba gaur egun jakintsu modutzat hartzen dut. Joseba eta beste zenbat dozen erdiren bat, bai, Sanedrin bat egitekotan Joseba sartuko nuke, eta Xabi galdetu eta aurreneko gauza zer esan duen, kaleak zerikusi handia izango du, eh? Nola ez, aurrena arraun egin beharko da, baino bai, izango du noski. Gaur, haizearen eboluzioa, 6,4ko abiadura, mendebaldeko ikutuarekin lehen txandan, bigarrengoan 7,bat. Bueno, datua da eta da bataz bestekoa 19 minututan, baina bat dator nolabait emanaldian ikusi dugunarekin, komentatu dugunarekin, ez da, Ibon? Nik uste dut, datuak orain aztertuta teknologiak dioguna nesken estropadan bezalaxe gizonen kasuan ikusi dugu bigarren txandako traineruek ziaboga eman eta nola egin duten, bueno, ba, pixkanaka joerak esate baterako, orain Urdaibai ikusten dugu, 4-5 segundu atzetik zen, buelta eman eta segituan lehenbiziko erreferentziak aldekoa izan da, 3. Joera horiek asko markatzen dute, pixka bat ze baldintza eta ze giro dagoen. Donostian, hiriburu garrantzitsua Europa mailan begira zenbat ekitaldi kulturarentzat, baita kirolarentzat ere jaun andreok, eta oraintxe bertan ikusten ditugu oriotarrak, Lasurtegi jaunarekin, hitz egiten, bera da bozeramailea, nolabait lehiaketa batzordekoa, eta Ibon Gaztañazpi, hor bada nolabaiteko datu harrigarri bat, guri oraindik idatziz eta epaimahaiburu eta lehiaketa batzordekoen sinadurarekin, azken urteetan, azken liskarraren ostean horrela egiten baita, ez digute pasa sailkapena. Honek ez du esan nahi ikaragarrizkoa montatuko denik, ez, baina bermeotarrek esan digute, ikusi egin nahi dugu berriro bukaerako datuak, zenbakiak, eboluzio hori, eta orain oriotarrek ere, nolabait ikusi egin nahi ditugu, irudiak jakiteko, G P S-ak, zer dioen, markatzen duen, nondik ibili garen, da. Eta gero, guztiok geratu gara, izortz zabala bezalaxe pixka bat, G P S-ak Hondarribia eta Urdaibairen artean 4 segundu markatzen zuen, gero bukaeran segundu eta hirurogeita hemezortzi, barkatu, segundu bat eta hirurogeita hemezortzi ehuneneko izan dira, eta bueno, hori onena denbora ofizialak eman, baldin badaude. Bai, baina arraroa da, honbeste luzatzea. Hori izaten da askotan susmagarria. Bai, dirudienez hor, Arostegi jaunak esan digu, helegitea bai, helegitea ez, eta hor, duda puntu hortan, nik uste dut, oriotarrek, ez dutela, esan du Arostegik, liskarra sortzeko gogorik, baina bai gauzak argi ikusteko edo, nahia, bueno. Ez dakit nik araudiak zer dioen, baina G P S-a ikusteak, bai, baina, hala baina harrigarria ez da. Ordu bat eta 10, eta nik uste denborak, une batetik bestera ofizialki banatu beharko dituztela. Hemen bien bitartean estropadako irudirik onenak ari gara errepasatzen, eta guk, dugun datu sortarekin, gogoratu Bermeok 19, 22 eta 48ko denbora duela, eta kontrakorik esaten ez diguten bitartean, Hondarribiak 19, 24 eta 26, bat eta hirurogeita hemezortzi gehiago. Kaiku 12 segundura eta San Juan 23ra. Orio 26ra gero, Zierbena 30ra, Tiran 35era, Donostiarra 58ra. Bueno, goazen balorazio bat egitera, hori da, eta epaileek, azken sailkapen hori ekartzen diguten bitartean, guk, landu beharrekoa, Ibon. Nere ustez, gizonezkoen lehiara etorrita, bi favoritoek oso maila ona erakutsi dute. Ez dago inolako aitzakiarik, egin dute. Estropada bikain bat, bai Hondarribiak lehenengo txandan eta baita ere Urdaibaik Bermeok bigarrengoan, ados? Erabat ados. Hondarribiak eta Urdaibaik biak kanpora ateratzeko baldintzarik kaskarrenak zituzten, pixka bat guztiok ados gaude horretan. Zergatik, ba, korronteak lehenbiziko eta bigarren kaleari irtetzen laguntzen ziolako, hor inungo unetan ez dira urduri jarri, ez dute arraunketarik galdu, ez Urdaibaik, ez Hondarribiak, eta gero biek puntetatik kanpora estropada Bermeo gehiago jakin izan du puskaten bere txanda, Hondarribiak eutsi egin dio Orio eta Kaikuren enbata gogorrari, eta niri iruditzen zait biei nota bana 10etik jarri behar banieke, 9 gorakoak, biak gertatzen dena da, askotan esaten ari garena. Urdaibai Bermeo, Hondarribi, Hondarribi, Urdaibai Bermeo. Azken urte hauetako dueloa edo binakoa edo buruz burukoa hauxe da. Hau ere historiara pasako dena, eta gaur beste ekitaldi bat izan dugu, eta bueno, bi talde hauek daude, nabarmen goitik eta goi mailako estropada egin dute biek. Bi datu on klub bakoitzaren alde behintzat nere ikuspegitik. Batetik, Hondarribiak bahia barruan nolako errematea eman dion estropadari. Eta bi, Bermeo Urdaibaik nola kudeatu duen informazioa, nola patroiak Gorka Aranberrik jakin izan duen, noski entrenatzaileak horrela esan da eta aginduta, mutilekin atzetik joan direnean, nola eraman, ondo ari gara, hau beste, gero bukaeran orain bai, bandera, bila, goazen, tarte hau da momentua, baina hor lan handi bat ikusten da, fisikoa bakarrik ez dena, teknikoa bakarrik ez dena, baizik eta psikologikoa eta taktikoa. Eta ordu sartzea, hori ere landuta ekartzen da, eta hitz egin da, kasu honetan, Gorkak Salsamendirekin nola kudeatu eta bar, biak aipatu dituzu Hondarribia eta Urdaibai, Urdaibaik baldintzak ere ez ditu hobeak eduki, bai, hori jakin izan du, hori eusten bere unea aprobetxatzen, eta azkenean errematatzen. Eta Hondarribiak bi une izan ditu, bat, puntetatik kanpora 3-4 segunduko zera hori hartu duenean, eta barrura olatu bat hartu du, eta bukaeran errematea bikaina. Aitzakiarik gabeko bi estropa. Bi Ederra benetan. Bueno, ba, Irakoitz Etxeberriarekin da Xabi Andueza lankidea kaian, bien bitartean oraindik hemen ikusten ditugu antolaketako ordezkariak eta lehiaketa batzordekoak Orioko arduradunekin hitz egiten, baina bertan, uretan hor, Irakoitz Etxeberriak bizi izan du hor Kaikurekin gertatutakoa, eta haren testigantzak urrea baino gehiago balio du une honetan. Aurrera, Xabier. Halaxe da, Irakoitzek bera kontatuko digu zer gertatu den hor, buelta horretan. Irakoitz, bueno, burumakur, haserre xamar, momentuz behintzat, ohorezko txandatik kanpo, Ziabogan, San Juani 9 segundu bueltan atzetik, zer gertatu da? Bueno, ba, argi eta garbi ikusi, ez? Ziabogan oso ondo ginen, eta behin bueltatik atera ganen, ba, olatu oso trabeska etortzen zan, ba, horretik gan, eta Kaikuk abantaila murrizteko, ba, hindu olatu bat trabeska hartu eta gure gaina etorri da, ez? Jueza zein du orduan, katamaran erdien sartu, eta bakarrik kalten dion bakarra hori jo, eta nahi ez dit lagatzen nere kali hartzen. Katamaran erdin sartu du, Kaiku hirua etorri eta etorria izan, eta katamaranak gero eta gero hiru alde, orduan nei haizean obligatzen hiru aldea jotia. Eta ni esku altza eta altza esanez, nere kaletik ateratzen haiziala, nere hankekoa eta bigarren otostakoak, arraunian ni ezineken zugaztin, palakin katamarana joka. Esan diot, ¿cuántas veces te tengo que levantar la mano? Te estoy levantando 20 veces, 20 bier minimo esan diot, kaletik ateratzen ari nazu, kaletik ateratzen ari nazu. Eta behan nahi esateko genikan hirua juteko. Lotzarrek bada, ez, horrelako estropa jun, horrelako lehenengo luzien deu, buelta eman deu, aurretik nabarmen atea gea, hasi ganen arraunketa hartzen, de repente katamarana gaina etorri zaigu. Katamaran ez baldin bazan egon, ni nahi baldin banun Kaiku jo egingo nun. Ba, nahi nun bezala gaina, eske pixka bat arrauna ikutu eta jo egingo nun, eta orduan deskalifikazioa. Baina eske katamarana sartzanen, egin behar dun aurreneko nada, lehenbailehen Kaiku bere kalea bialdu. Bestela bera erdin sartzea eta egiten bakarra da nei kalea areago bialdu, nei hiru aldeak gehiago bialdu. Eta gero esate dit, no estabas en tu calle. Jode, zuk atean nazu nere kaletikan. Zu ateratzen zoaz largo guztian nere kaletikan. Zuk ez diazu lagatzen nei nere kalea juten. Katamaranak ez di lagatzen nei nere kalea hartzen. Atera eta atera, bestela arraunakin katamarana joka goazen. Bi bider jo deu katamarana hola ezin da arraunean egin. Da arraunketatik atera egue, eta gero ba, San Juan ikusiko zuen, murrizten ari ziala abantaila, gora-gora etorria eta pasa egin dugu. Bai, lehen Aizperrok ere esaten zigun, ez? Nahastu egin zeatela hortxe eta burua galdu ere bai, eta gero ezin arraunean ondo egin. Arraunketa guztia galdu dugu, eta zu behin 12. minutun, 11, 10, 11, 12. minutun arraunketa ez baduzu hartzen, gorputza oso nekatuta dago, eta zu arraunketatik atatzen zanen oso zaila berriro bueltatzea. Nik garbi dakat, gaur ez bada hori pasa, ohorezko txandan egongo ginala. Pena bada, zeatik anoain inpunaztezu eta ze lortezu. Kaiku 3 segundo eman da gu hala ere bosgarren geatu, ez tezu zer lortzen. Hor in behar dana, behin palizatik ateanen garbi asko ikusi du juezak Kaikuk trabeska hartu dela olatua. Eta ia guri jo egin digula. Txalupa bat ere ez zeon tartia, eta beak egin duen bakarra da, sartu erdian, eta nahi esan estriborra juteko. Nola ni estriborra? Utzia asundein ere kalea hartzen, zuk bota arezu Kaiku bere kalea, besteik ez. Orain bukatu hanen Garmari esan diot, horrela ezetz eta pare egiten zu, no? Badaki ondo atea zaiela, normala, beak bere karta jokatu ditu, eta induna da lortu guri estropatik ateratzea, eta behaiek hirugarren sailkatzea. Eskerrik asko eta animo Irakoitz. Bale, eskerrik asko zuei. Bueno, minduta, baina ulertzeko moduan garbi. Hoxe da momentua, epailearen katamarana eta bukaeran ere, hor berriketaldia, Irakoitz Etxeberria, mutilak ere, eta epailea. Eta nahikoa lasai, eh? Hor ez da bat ere erraza estropada bukatu. Bai. Eta 5 minutu eta gero, patxarari gauzak hola esaten, eh? Eta formak zaintzen. Bueno, bukaeran esan duna, ez? Kaikuk bere lehen kaletik Ibon, hartu duen nolabait norabidea ulergarria, estropada nola zijoan ikusirik, eta hor azkenean zeinek agintzen du, ba, epaileak, eta, bueno, horrela joan da, ez? Kontua da, Irakoitzek esan duenaren arabera, buelta eman, ziaboga eman eta segituan sartu dela Kaiku. Ez dut uste orain ikusi dugun une hori izenik. Hori horrela bada, askotan epaileei leporatzen dioguna. Ez. Katamaran tartean sartzea, bai, baino ez bidali bata baborrera eta bestea estriborrera. Bidaltzak, bai, bere kalera joan behar duena bakarrik. Bueno, hala behar du bermeotarrak, zaleen txalo artean Bermeok denborarik onena, oraindik zerrenda ofiziala ez dute plazaratu, baina uste dugu ez dela bestelako istilurik izango, ez dirudi helegiterik eta izango denik, eta berriketaldi luzea bai, eta bueno, ba, ematen du horrela joan daitekela, eta kontua da, ba, tirabiratxoa izan dutela hor, eta hori jotarrek, Irakoitz Etxeberriak garbi esan du, arraunketa galdu, estropadatik atera, hori izaten da horrelakoetan arriskua. Hori da, gerra horretan, Kaiku bizirik joan da sartu edo norbait sartu arazi ezkero, bai, Kaikurena ere, bestalde, normala, olatuak horixe markatzen du, eta, bueno, hori horren gainera bota, ea Oriok presionatzen duen, Orio presionatu, eta estriborrera jotzen duen. Baina izan da, Irakoitzek esan duenaren arabera, ziaboga eman eta segituan. Eta dirudienez, lehiaketa batzordeak 15 minutu hartuko ditu irudiak behar bezala aztertzeko, eta gero esango dute, esan beharrekoa edo erabakiko dute, erabaki beharrekoa. Horixe da beraz, lankideek eman didaten informazioa, labetik atera berria. Eta Orioko ordezkaritza, ba, erretiratu da, eta epaileen esku geratuko da orain. Ea ba ze gertatzen den, ea zer erabakitzen duten epaileek. Eta bien bitartean, giro ederra, helegiterik ez beraz, baina bai lehiaketa batzordearen batzarra. Eta aurrera Xabi Andueza, bermeotarrak heldu dira eta hauxe da berriro zure momentua. Urdaibaiko arraunlariak izan dira azkenak hona arranpara etortzen, hemen da Jon Elortegi, gustora, Jon. Bai, gustora, arraunein asko egin dugu, eta, bueno, Hondarribi bagenekien oso hurbil egongo zala, eta hala izan da. Bigarren txandan abiatu zerate, teoria nahiko bakarrik, beste favorito nagusiak edo, lehenengo txandan, kezka hori bazenduten, baina lana bikain egin dezute. Bai, bueno, favoritoak lehenengo txandan zeuden, baina bigarren txandan be nahiko lan eduki dugu Zierbana eta Tianekin lehenengo luzian, eta arerio beldur gehiago geneukan, haizeari, haizeak altxatzeari, eta nik uste barruti behintzat lehenengo luzien hala izan dela. Ziabogan 5 segundu atzetik zineten, ez dakit, zuek erreferentziari jaso ez zuten, ez dugu entzun behintzat, patroiak ez zuen ematen txarra zalako edo? Ez, badirudi, komunikazioekin arazotxu bat egon dala, eta nesken balizatik, kanpoko balizatik kanpora ez dugu referentzia eduki, bagenekin gutxi gora behera kanpoan 2-3 atzetik genukan, ginela, baina ez dugu barru arte ostabe, referentzia eduki. Buelta indartsua, aurretik jarri zarete, badian barruan 4 segundu bazian, azkenean 2 baino gutxiago. Haze estropada da, espero dugun datorren iganderako. Bai, oso gogorra izango da ligakok be hola izaten dira, eta datorren domekan nik uste txanda erabaziko duenak ba, ikurriña etxera emango duela. Eskerrik asko. Bai, zuri. Bueno, nahikoa esan du Txapazek, eh? Guk bai, transmisioan ere, ez Bai. die referentzirik ematen eta, zenbateraino, bueno, telebistak eta nola lortu dugun sartzea harrituta eta halaxe esan du, komunikabideek, bueno, komunikazioak huts egin, eta Hori gertatu horregatik, egiten baita, bai. guk hori oso ondo ezagutzen dugu. Daukazun prestaketa guztia askotan ez da nahi bezala ze ateratzen, amorrazio ez? ematen duen, bueno, pinganilloko eta barne lineako informazio guztia traineruek ematen duten telefono bidez. Nahikoa izaten da askotan, bai, estaldura galtzea, akabo referentziak eta ez erreferentziak. Edo hor, zuloren bat sartzea, edo- Horrelako momentu garrantzitsuen gainera, Ibon. Ba, pentsa. Halakoetan, patroiaren eskutan, antigualera jarri eta patroia nausi eta haren gobernantzaren menpean danak. Ba, patroiak ondo kudeatu du, batipat nik uste dut lasaitasuna transmititu duela momentu horietan, eta gero justu dirudienez komunikazioa errekuperatu dute, datu positiboak aldekoak, Atzetik aurrera zetozela. jaso dituztenean, ez? Hemen ari gara ikusten bien bitartean, Bai, balizatik atera, Oriotarren ziaboga, hor Lizarranen arrauna. Lizarranen gorabehera. Ai, ze amorrazio, ez, trapuak, bueno, lehen esan dugu, pala jo, balizaren kontra eta gero sartu ezinik. A ber, Lizarran. Hara, hementxe denborak. Hemen ditugu ba denborak eta sinadura eta guztiz, beraz aztertuko dute eta hala ere hemen ez dago aldaketarik. Bermeok 19:22:48, Urdaibaik 1:78 gehiago, hirugarren Kaiku 12ra, laugarren San Juan, 23ra, bosgarren Orio. Ez dago hemen aldaketarik eta epaileekin eta lehiaketako arduradunekin hitz egin da gero, hemen da berriro gurekin, Arostegi jauna, ea zein den, bere hausnarketa. Iñaki, eguerdi on berriro. Bai, eguerdi on. Berriketaldi luzea izan duzue arduradunekin da epaileekin, hola lau titular emateko behintzat, eskatuko nizuke, mesedez. Bai, luzea izan da, baina, bueno, alperrikakoa, ez? Lehen esaten dizuten bezala, eskatzen genuen gauza bakarra zen G P S-ko irudiak ikustea, ba, ikusteko, gure ibilbidea nondik nora izan den, eta bukatu egiten digute eskubide hori, ez? Guk esaten diogu, a ber, ze arauditan jartzen duen eskubide hori ez daukagunik, Mariaje Torresek esaten digu nun jartzen duen eskubide hori daukagunik. Ba, ez dakit, ez, nei tristea iruditzen zait, ez, 2016an Donostian, ba, gauza huts bat, datu objektiboa dira horiek ikustea ziaboga eman dugunean, ze ibilbide hartu dugun talde bakoitzak, ez? Nik badakit, uretan askotan patroiek bere ikuspegia daukatela, epaile bat zegoen, baina ikusi nahi duguna da bakarrikan datu objektiboak, eta hori, bueno, ukatu egiten digute eskubide hori, berotu gea, baina, bueno, beti bezala alperrikan, ez? Eta Helegiterik ez zuen aldetik? Ez, ez dugu sartuko, ze badaki ez du merezi ikusita beraien postura. Baina, bueno, esate dizu, pixka bat tristea da, ez? Azkenean araudian ez du jartzen, norbaitek erabaki beharko du ez digutela eskubide hori ematen. Bueno, epaileek esaten dute hori ez dela beren esku, komiteak esaten duela antolakuntzaren esku dagoela, antolakuntzak esaten du bueno, ba, betikoa, bata besteari pelota pasatzen diote, baina azkenean, ba, bueno, ba, guk ez daukagu eskubide hori. Eta benetan tamalagarria iruditzen zait, benetan esan dizut, ze nik ikusiko banu, ziaboga eman degula eta berehala guk gure ibilbidea, ba, hirugarren, laugarren kaleru izan dala, posible dala izan, behar bada horrela izan da, ba, hori ikusiko badugu, ba, listo, ba, ez dugu ezer esango eta listo. Baina, bueno, ba, ez da, zoritxarrez daukagu ikusteko eskubide horiek, eta esaten dizuen bezala tristea iruditzen zait. Bueno, ea ba, lasai, lasai gero, arraun elkartean edo etxean, grabaketa ikusi eta seguru aterako dituzuela hortikan ere ondorio batzuk, noski, ez bere osotasunean, baina datuak azalduko dira. Eta prestatu, bigarren jardunaldia, hartu indarrak. Hori da, bai, bueno, a ber, bigarrengo txandan arrauna egin beharko dugu hurrengo astean mutilekin, eta, bueno, ea estropada bat egiten deun, eta, ba, bueno, San Juanei aurre hartzen diogun, eta nola ez neskakin, ba, bueno, ilusioz beteta etorriko gea, gaur hiru banderatik 3 segunduta, berriz behar izan diet ikaragarria egin dutena, eta, bueno, ilusio horrekin etorriko gaur hurrengo aste, zergatik ez, ba, bueno, a ber, Oriok 32. bandera irabazten duen. Bueno, hor dago ba mezua baita ere, zenbakiak, mahai gainean jarrita. Horri buruz ere galdera, badakit, bidali dituzuela, eskutitzak, mezuak, nolabait udal agintariek ere seguru, hor gestio batzuk egingo dituztela, jarraitu egingo duzue zuen, 31. bandera hori defendatu nahian, edo azken orduan mugimendurik izan al da, informazio berriren bat heldu al da arraun elkartera? Bueno, dudarik gabe jarraituko dugula, ez? Gaiak merezi du eta, bueno, benetan haserre gaude. Alde batetikan ez dugu ulertzen, 80 urte eta gero palmaresa aldatzeko erabaki hori nork hartu duen eta zergatik. Eta hori lehenengo puntua, baina batez ere ez gaudena batera ados da formekin, ez? Ba, azkenean webgunean jarri dute, inorekin ez, inork inolako azalpenik eman gabe, inorekin ezer konsultatu gabe. Hor daude liburuak, ez? Azkenek, bueno, ba, palmaresei buruz daudenak, denok geneukan 121. bandera zela, eta esaten dizuet bezala, formetan fallatu dute, ez? Ez digute inungo azalpenik eman, guk webgunean ikusi genuenean, Jose Mari Olasagastik, hain zuzen, bai hori arraunketa elkartetik, bai udaletxetikan, hainbeste eskutitz bidali genituen gure argudioekin, eta ostegunean sailkapen estropadan, telefonoa helduta, patroiari erreferentziak ematen ari ginela, ba, atzetik bizkarren joka geneuzkan, presidentea nor dan galdezka sobre bat zeukatela guri emateko esateko, ez? Iruditzen zait, Orioko herriak batez ere hori baino errespetu gehiago merezi duela, eta bueno, honek soka luzea izango du. Ederki ba, animo eta jarraitu lanean. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, ba, Arostegi jaunaren mezua, garbia, horrek ere bai, ekarriko du zalantzarik gabe soka luzea. Ba, protagonista asko izan ditugu eta uste dut hemen agur esateko garaia ere poliki-poliki heldu zaigula eta berehala gainera gero gaur egun albistegian, Sara Gandara izango duzue berri emaile, zuzen zuzenean, hemendik eta bueno, ba, estropada ederrak ikusi ditugu eta Ibon, nik uste dut, aurrera begira, datorren igandeari begira, benetan, jardunaldi handiak ikusiko ditugula, ez? Hori da, eta gustura egoteko moduan gara, zergatik ba, gizonezkoetan bezalaxe emakumezkoetan, dena hirian daukagulako, hiru traineru, bueno, guztiek izango dituzte aukera, baino, bueno, errealista jokatuta, hiru traineruk, San Juanek, Oriok eta Ibaikak, aukera izango dute emakumezkoetan, 3 segundu terditan, eta gizonezkoetan berriz, Urdaibai eta Hondarribia banderaren bila, eta beste kontu bat, astea ikeragarri gogorra egiten da, eta gaur bertan hasten da, bueno, bandera irabazten, bueno, estropadarekin, baina hurrengo asteko lanak hemendik batez ere jakin behar izaten da, aste hau ingurua pixka bat, lasaitzen, hori kudeatzen, eta abar. Dagoeneko Urdaibaik eta Bermeoko mutilek eskarmentu soilagatik, bueno, hortan ere eskarmentu gehiago dute, emakumezkoetan horretan ere oraindik bidea egin behar izaten da, eta ikusiko dugu Oriok, Ibaikak eta San Juango, zerek, estropalariek, bai, hori guztia nola kudeatzen dute. Bueno, 2 segundu emakumeen bandera erabakitzeko, 2 segunduko tartea baita ere gizonezkoen mailari dagokionez. Epaimahaiaren bueltan saltsa, portuan gauzak pixka bat lasaiago, bagoaz, zu kirolari orain, jarraian eta ordu bitan gaur egun albistegian, zerbait gehiago baldin bada, hor izango gara zuzenean, Sara Gandara lankidearen eskutik. Ibon, igandera arte. Bai, jauna. Eskerrik asko guztioi eta gora traineru estropadak.